Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur urriak 7 da. Historia liburuetarako pasako den gure garaiko datarik garrantzitsuena. Gertatutakoen, prozesuen, hildakoen eta bahituen kopuruari buruzko zalantzak ziurtasunak baino handiagoak badira ere, 2 urte beranduago bistakoa da 2023ko urriaren 7 mugarria izan zela Palestinako genozidioan. Egun hartan, Hamasek eta erresistentzia palestinarrak Israelen modu koordinatuan 50 erasoaldi egin zituzten. Jaieguna zen Israelen, Sinjat Tora ospatzen ari ziren. Hori dela eta, mugak zaintzen zituzten 1500 soldadoen kopurua erdira murriztuta zegoela kalkulatzen da. Perquè els ocells hi canti el teu nom que és coratge, el teu nom Palestina. Quan et nafren els braços, l'odies d'haver feixisme, colpejats pels que escarneixen, colpessats seran les teves. Israelek berehala erantzun zuen 2023ko urrian lehen erasoen ondoren Israelek Gazako zerrendan zuen erasoaldia areagotu egin zuen bombardaketa masiboen bidez eta erabateko blokeoa ezarri zuen ura, elektrizitatea, erregaia eta oinarrizko ondasunak moztuz. Gazako planta elektrikoak funtzionatzeari utzi zion eta horrek krisi humanitarioa larriagotu zuen eta ospitaleak, komunikazioak eta ur hornidura kaltetu zituen. Nazio Batuen erakundeak eta hainbat gobernuz kanpoko elkartek osasun kolapsaren arriskuaz eta baliabide eskasiaz ohartarazi zuten. Israelek urriaren 27an eman zion hasiera bigarren faseari, erresistentzia guneak desagerrarazteko, lurreko eraso militar batekin. Ondoren, aire erasoek zonalde batzuk erabat ezabatu zituzten. Ordurako, eraildakoen kopurua 10.000 baino gehiagokoa zen. Para saber si hay esperanza o nos damos por vencidos, corazón. Toda paz tiene sus muertos y toda guerra su canción. Duerme, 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 mi amor. Abenduan 3. fasea hasi zen. Israelek Beit Laia, Jan Yunis eta Al-Mahaziko kanpamendua bombardatu zituen. Erasoen ondorioz 100.000 gazatar beste eremu batzuetara joan ziren, hala nola Rafara. Antzeuden zerrendako ia 2 milioi desplazatuak. Orduan, Nazio Batuen erakundeako hartarazi zuen jada ez zegoela leku segururik lurraldean. Hurrengo hilabeteetan bomba gehiago, eraso gehiago, hildako gehiago. 2024ko maiatzean sartuta, Israel tankeekin sartu zen Gazan, mugako pasabidearen kontrola hartu zuen enklabearen hegoaldean eta ekialdean, eta ireko erasoez osatutako operazio bat hasi zuen hirian. Nazioarteko politikariak mugitzen hasi ziren. 2024ko uztailean, Israelek Gazan egindako erasoaldiak aurrera jarraitu zuen gatazka geografikoki zabaltzen zen bitartean, hala nola Beirutera. Abuztuan eta irailean tentsioak gora egin zuen eskualdean. Gazan, hildakoak 40.000 baino gehiago ziren. Nascuda Palestina, nascuda Palestina. Yo no soy de yo no tinc paisatge, yo no tinc patria. Horrela igaro ziren hurrengo asteak, urriaren hasieran Israelek bombardaketak areagotu zituen Beiruten eta lurreko erasoaldea hasi zuen Libano hegoaldean. Bitartean, Iranekia 200 misil jaurti zituen Tel Avivera, eskualdeko tentsioa areagotuz. 2025ko lehen seiekoan genozidioak gora egin zuen nabarmen, urtarrileko suetenak kale egin ondoren. Hilabete haietan nazioarteak automatikoak areagotu zituen.
arrakastarik gabe baina. Gazako egoera humanitarioa are gehiago okertu zen, laguntza humanitarioari betoa jarrita biztanleria zibilaren sufrimendua areagotuz. Aurtengo udan, biktima zibilak asko ugaritu ziren. Orduan, nazioarteko gurutze gorriak ohartarazi zuen ezinezkoa zela hiria masan ebakuatzea, desplazatuak hartzeko leku segururik etzegoelako. Nazio Batuen erakundeak ofizialki gosetea deklaratu zuen Gaza hirian. Osasunaren mundu erakundeak baieztatu zuen 1,5 milioi pertsona baino gehiago gosete egoeran zeudela. Il y a qu'un mur qui sépare des enfants qui épongent des extrêmes qui nous plongent dans le doute. C'est étrange, ça dérange, rien ne change. Vois-tu, en acceptant le présent, c'est hier qu'on oublie des blessures infinies. Plus jamais ne résonnent les préceptes d'un homme en folie. Iraiaren 12an Nazio Batuen batzar nagusiak gehiengo zabal batez New Yorkeko adierazpena izenekoaren aldeko ebazpen bat onartu zuen. Frantziak eta Saudi Arabiak bultzatua. Israeldarren eta Palestinarren arteko bi estaturen arteko konponbide baten alde egiteko. Testua aurrera atera zen aldeko 152 botorekin eta kontrako 10ekin. Israel, Amerikako Estatu Batuak, Argentina eta Hungariaren barne. Beste 12 herrialdek abstentzioaren alde egin zuten. Eta bitartean milaka eta milaka pertsona munduan zehar manifestazioak egiten. Palestina aske aldarrikatzen. Gizarte zibilak modu askotara erantzun zuen. Batzuk, Global Sumut Flotilla deituriko ontzidian Palestinara bidean jarri ziren. Elkarren besoen zabalera Bart heldu dira Bilbora Euskal Herritik joandako laukideak Israelgo Ziot espetxe ondoko aireportutik Atenasera iritsi ziren atzo arratsalde hasieran eta Loioko aireportura berriz gaueko 11:04 aldera jende andana zutenan zain. 2009az geroztik Israelek legez kanpo geldiarazi eta erasotu ditu Gazaren gaineko setioa hausten saiatu diren flotilla guztiak. Hemen doaz adibide batzuk. 2009ko ekainaren 29an Israelgo itsas armadak Spirit of Humanity ontzia atzeman zuen, Gaza askeko mugimenduak operatutako itsasontzia. Ontzia Zipreko Larnakatik abiatu zen eta laguntza humanitarioa zeraman. Israelek bidaiari guztiak atxilotu zituen. 2010ko maiatzaren 31an Israelgo indarrek Gazara zijoan Mavi Marmara itsasontzi turkiarra hartu zuen nazioarteko uretan. Erasoak 10 erikintzaile hil eta 50 zauritu baino gehiago utzi zituen. Ontzia 8 itsasontzi osatutako ontzidi batean zegoen. 37 herrialdeko 750 pertsona eta 10.000 tonako laguntzarekin. Negar egin genuenean malkoa esker orain itxasoa gara orain itxasoa gara orain hemen gaudela. 2011ko azaroan Israelgo itsas armadak Tahrir Kanada eta MV Sorcia Irlanda itsasontziak atzeman zituen nazioarteko uretan Gazatik 50.000 ingurura. Bidaiari guztiak atxilotu eta ondoren deportatu egin zituen. 2015ko ekainean Mariane ontzi suediarra askatasunaren ontzidiaren zatia Gazatik 100.000 ingurura atzeman zuten. 58 ekintzaile eta kazetari zeramatzan gehienak Israelgo Gibon espetxean sartu zituzten askatu aurretik. Eta 10 urte aurrera salto eginda 2025ko maiatzaren 2an askatasunaren ontzidiaren koalizioaren Conscience, kontzientzia itsasontzia, dronek erasotu zuten nazioarteko uretan Maltaren aurrean. Eta 2025ko ekainaren 9an Madlin itsasontzia askatasunaren ontzidiaren koalizioaren misioa Gazatik 100.000 baino gutxiagora geldiarazi zuten, bere 12 bidaiariak atxilotu zituzten eta ontzia Ashdodera atoian eraman. Jauzidan arbol, arbol, arbola ez zoru ezabairi ez daukan etxola, etxola, etxola Honek erakusten digu naiz eta gaur urriak 7 izan, genozidio hau ez zela 2023ko urriaren 7an hasi. Baina data hartatik hauek dira datuak. 67.000 hildako, gehienak emakumeak eta haurrak, 168.000 zaurito,
eta 1,5 milioi herritar baino gehiago goseteak harrapatuta. Joango gara berri gehiago zuekin elkarbanatzen, bereziki negoziazioari dagokionez. Bitartean, gure gonbidatuekin emango ditugu ondorengo 2 orduak. Eukene Larrarte beti liburu batekin etortzen da, eta gaurkoan best seller bat dakar, La Asistenta. Donibane Loitzuniko ikastolako gurasoekin ere ariko gara. Gure festa antolatu dute urriaren 18 eta bertan gertatuko den guztia ezagutu nahi dugu. Gazteen artean indarkeria sexista prebenitzeko egiten den beldurbarik programakarako lanak aurkezteko epea zabalik dela hitzekin modura hartuta, egitasmoaren inguruan ere ariko gara, sustatzaileekin. Eta Odol Emaileen bankuaren inguruan ere ariko gara, baina hori guztia hemen adi jarraitzen baduzu, entzuteko aukera izango duzue. Urriak 7 ditu gaur, eta aste artea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxe Arbego zu egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1041 garrena du, goizak 10:17 minutu, urriak 7 guiru urrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan ongitorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Pazientziak ez du denbora konkreturik, baina maiera ez ikusteak, zenbatiek jogon behar naiz dixi. Ba, hemen gabiltza, bihar gurean izango da Zinez taldea, Arramazka lan berria kaleratu dute duela 3-4 aste, hilabetetxo bat gutxi gora behera, eta hemen beharrez gero Olaia Intziarterekin kolaborazioan, ondutako kantuarekin abiatuko dugu gorkoa. Pazientziak ez du denbora konkreturik, baina maiera ez ikusteak, zenbatiek jogon behar naiz dixi. Ba, Maiteuten tartearekin egingo dugu urrengo minutuak eta bihar esan da bezala Zinez taldearekin aztertuko dugu entzuten ari garen hau guztia, Olaia Intziarterekin, Josu Erbitirekin eta Olaia Intziarteren oso bidelagun bihurtu diren Erik Deza eta Ander Unzaga bezalako musikariekin. Zinez taldea ari da sendotzen bere ibilbidea eta gurean izango dugu esan da bezala elkarrizketa akustikoetan. Julen Goikoetxe Arbegozo, zure maite dut azin da? Bueno, nire bi gauza aipatuko ditut. Batetik, maite dudan zerbait, eta maite dudana bada galtzamotxen erabilera azken mutureraino luzatzearen erresistentziako kide izatea. Nola baite azaltzeko. Udazkenean sartu gara, gaur egia da, orain giro ederra dagoela, eta eguraldi ona datorrenaren itxura daukala, gu gauden inguru honetan behintza bai, eta esan dute, 25 gradutik gora ere joango direla temperatura gaurkoan, hegoaizea ere izango dugula, nire buruko minagori adierazten du, den esaten hasita, eta
Bani banaiz, horrela, galtza motxak ez izut esango, martxoan jazten dituena, baina ben ja, maiatza maiera, kaina hasiera aldera, ora lehen da biziko beroa jotzen dituenean, gustatzen zait, galtza motxak janztea, eta gero, kentzea ere, galtzaluzeek erabiltzen haste berriz ere, kosta egiten zait, egia da, esaten dena txiklea estiratzen saiatzen naizela, alden guztia, oraindik ere goizetan, fresko egiten du batzuetan, baina saiatzen naiz aldudanean galtzaluzea jazten, eta epemuga izaten da, gero maiatzera bitartean gainetik kentzez duzun katarroa, harrapatzen duzun eguna, orduan esaten dizu zure buruari, hartaburua, baina bitartean gustatzen zait, prakamotxekin ibiltzea, eta beste maite dut ez labur bat badaukat. Bai. Kotxeek zertarako dauzkate intermitenteak. ITV-a pasatzeko. Bai, batzuk ez dituzte ez. Erabiltzagatik behintzatez jaizkie, izorratuko batzuei. Goiuri, izin zure maite duta? Nere maite duta da, entzuten duzunean abesti bat, eta haien 7 urte dira abesti hori entzun duzunetik, azkenekoz, eta hitzak goitik bera gogoratzen dituzunean. Gaur goizan gertatu zait, dutxan nengoela, dutxara sartzen naizenean beti jartzen dut musika. Kantua zinen esango diguzu? Edo ez? Bai, esango dizut, da. Jartzeko modukoa da? Bai, jartzeko modukoa da. Da, Lágrimas de Sangre taldearen Aire Pur. Eta, ez dakit, izango dira agian 7 urte nik azkeneko zabesti hori entzun nuenetik, eta ez dakit zergatik deskubritu dut mugikorrean deskargatutan nituen abestietatik, hortxe zegoela, han nunbait. Norbaitek WhatsAppez bidalizidalako. Ez dakit, antzeban eta jarri dut, eta entzuten hasi naiz, eta konturatu naiz, horixe, gogoan, gogoratzen nintzela, letrarekin, eta ilusio egin dit, eta horixe da gaurko nere maite duta. Govern haurà d'aprendre, millor deixar-se entendre. Cuida't, ja ho veuràs, toca obrir-se, com la primavera pot obrir una flor. El seu ritme, defugint la por, l'ostracisme és el signe d'un estigma. Pel sisme destructiu, quan el refugi es veu com el nou niu insígnia. Raonament amb cicatrius dins d'un cos normatiu. Vol que ploris, que valoris, ja et sents fort i encara ets viu. La merda que hi ha fora no et deixa escoltar-te dintre i l'esperit d'infant sensible no té fam ni a sempre es viure. A un cor fort l'almoina de l'amo la moïna. Ja no vol més molles, vol trencar les estovalles i sentir de nou com brollen pessigolles. A cada glob que baixa a poc de cop i et remou les entranyes. Jo sóc qui vull ser, els anuncis són com bombes. Se t'enfonsa el cos i et cau i de la guerra neixen traumes. Però a través d'esquerdes podrem fer espais comuns afins, autoconstrucció massiva d'esperances. Que arriba la vida que somies, que et surti del tedi els únics límits siguin propis i assumibles. La cultura lliga, només en pau al cau. Quan et plau, rau la clau per fer la lluita plausible. No t'equivoquis, he vist repetint mil cops el teu soliloqui. No siguis tòtil, aquí no s'acaba mai el blòquil. Hementxe gure txatean ere egun ondio Gorkak, egun honekane altzelaik, deskubritzea Gorka espininen hasi omen da. Ize ondo. Eta bere gustoko abesti bat jartzea bizitza gainean dagoenean. Kriston aujetak dituela. Edita Brokosek ere egunon, hemendik egunon gaztiak, Julenen bertsoa, ostras, Julenen bertsoa egia da. Julen, Gorka Santestebani eskatu genion, zure urtebetetze bertsoa atzerapenarekin bazen ere gurera helaraztea. Egun batzuk pasa dira. Bai. Julen dago, ia, urren urtebetetzetik gertuago, aurrekotik baino Gorka, baina ondo dago, entzungo dugu, Gorkak hau bidalizu, Julen. Ea ba. Alegiko mutila horrek. Txaine berriro jarriko dute. Alegiko mutila horrek, Julen Goikotxea. Berandu baino bere urtezien iraiako partea. Bateria jole izan zen baita, bibalako taldean, ta orain teknikari saltzerona da gure Julen Goikotxea. Ba, honek merezi du. Julen, zorionak berriro ere. Eskerrik asko. Ez da bukatuko zure... Ederra bertxo Gorka, ederra. Zure urte betetzea, Julen. Hau, txapelketa nagusian finaletik gertu hortxe biliko litzateke. Final erdietan hortxe. Horain Juancho gabesten du. Bakoitza berearekin. Monsieur Le Crep. Disko berria dakar Monsieur Le Crepek bide batez.
Zerbait, Benta hundi. Bueno, zerbait. Nik ikusi dut, entzunaldia egingo dutela taberna batean. Bai, ostegunetan ez, ostegunean uste dut. Benta hundi tabernan izango da? Ez dut, uste gure itxita denbora dara. Iparra tabernan. Aha. Hauek elkarrekin bira egin zuten, bere garaian. Para Julen. Lágrimas de sangre eta glaucoma, desde Tolosa hasta el Maresme. Moscú presente, Locris presente. Yo, Batu Indarrak. Batu Indarrak. Batu Indarrak. Claro que sí, dale otra vez. Normala da kareta jantzita ibili beharra. Denok dauzeu mamuta beldurrak barra nik iparra, bi gitarra eta mikro batekin aurkitzen. Gutako bakoitzak dauke bere izarra. Polizika militarra gure burun dabiltzanak akatu gabeko ikarakadora gelditzen. Bezetzak agintzen, baietzak amiltzen, hartaldetik agezeatzeko martingala. Inor ez da normala, baino danak ala nahi. Modelo izan nahien gaztek usteie jateai. Goizeko 10:27 diren honetan, nik nire maite dut labur-laburrean, bizitzan bizi izan dituzun momentuak dagoeneko iraganean geratu direla uste duzu, eta bapatean bizitzak berriro dakartza, eta zapala, ematen diza aurpegia. Ez gustora, pozik, bai, maite dut, inoiz kontatu dut hemen, akordio orkesta batean jotzen dugula, Julen eta biok horren erruz ezagutu ginen duela urte asko, eta ez dakit, 45 urtera betetzera doa orkesta, gu orduan ezkinen bertan aritutakoak, jaiotakoak ere ez, eta azaroaren 7 45. urte urrena izango da, baina hori ospatzen gabiltzala, eta hortarako kontzertu berezi bat egiten eta bar, jaso genuen gonbidapen bat, Galiziako akordeoi jaialdi batekoa, nonbait sare sozialetan, eta YouTubeen topatu gintuztela, eta gonbidatu nahi gintuztela bertan jotzera, eta orkesta oso sorik, bagoaz, ez da git, 20 lagun Galiziara martxoan, eta horrek alako posaman ditzen ikusten nuen, gure alako bidaiak egiteko garaiura bukatuta zegoela Julen, eta batean, desagertuta zegoen jendeare agertu da, Riazpitatik, Amua ere ona da, Amua ona da. Galiziara, Aristinho, Ribeiru, bai. Eta tira, baina batez ere hori nik uste nuen, hori bideak gertatu zen, eta garai batean bidaiatu genuen pilo bat, Europa osotik, hainbat kontzertu, jaialdi, bira, eta hori bukatu da, eta batean, nola esaten da, ala bejez biruela ez da, gara berriz ere horrelako bidei baten, atarian, orain martxorako pixka falta da, bizirik iristen garen, iritsiko da, konturatzen. Eta osatuko dugu. Aizue, goizeko 10:29 minutu diren honetan, aurrera egin behar dugu, gure hurrengo gonbidatuak orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Goizeko 10:00 oraintxe, eta esan da bezala bagoazela aurrera, eta aurrera egiteko, kantu ezin egokiagoa ere topatu dugu, eta honekin egingo dugu aurrera barkatu. Eragin zera laketa, eredu garrian iraultza, izan da guztion ospetan oranzko, zangoak bihotzari jarraitzen dio. Eroak zentudunak ausartak gara, koldarrak lotxatiak zur baldarrak, izan behar luke bertuteak ardatz, oiukatzen du ozen berdintasuna. Barrurantz begira, kanpokoa. Martxan urteak daramatzan dinamika baten inguruan jardun behar dugu datozen minutuetan bigarren kafean. 2009 egin behar dugu atzera, beldur barik programaren hastapenak topatzeko.
Azaroaren 25ean ospatzen den emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren bueltan, Euskal Autonomia Erkidegoko udalerrietan martxan jarri zen ekimena izan zen. Gazteak izan dira urtez urte ekimenaren jomuga eta kontzientziaziorako baliabide ezberdinak erabile izan dira erakundeen elkarlana ere barne hartzen duen proiektu honetan. Bideo laburren lehiaketa, topaketak, material didaktikoak, dinamika hoien bidez gazteen artean hausnarketa eraginei izan da eta aurtengo bideo lehiaketarako lanak aurkezteko epea zabalik dagoenez, aitzakia polita iruditu zaigu beldur bariken inguruan aritzeko tarte bat hartzea. Horretarako, bigarren kafera gonbidatu ditugu, beldur barik programaren koordinazioa daraman parean elkarteko Miren Lantz eta emakundeko teknikari den Naiara Leal. Miren, Naiara, egunon eta ongi etorri. Egunon. Egunon, eskerrik asko. Bueno, miren, esan dugu, aitzakia modura hartu dugula, aurtengo bideoak aurkezteko, lanak aurkezteko epe hori zabalik dagoela, ez dakit, oraingoz jasotzen ari zaretenaren inguruan, edo epe hori nola doanaren inguruan zerbait esan ote daiteken? Bueno, momentuz, irailaren 22an abiatu zen, eta oraindik ere ez dugu kantitate aldetik bideo gehiagirik jaso, baina guztiz normala da, normalean beti epearen, denak doitura hori dugu, ez? Beti limitera epe mugak horre presiopean aurkezteko epea, baina hori urtero gertatzen den zerbait da, eta hain justu orain gehien bat hortan gabiltza sustapenean, eta zabaltze lanetan, difusioan, eta aldenean herriz-herri ere lehiaketa honen sustapenean. Jendeak interesa agertzen du, esan nahi duzuek, ematen duzu deialdiaren berri, nola egin behar diren azaltzen duzu, sustapen hori egiten duzue, gero jendeak egiten dizkizue kontsultak, pentsatzen ari gara, baina ez dakigu zalantza dauzkagu, edo jendeak gauzak garbi izaten ditu, eta orain izango da epeo garai hori jendeak gauzak egiten ariko dena. Bai, ez kontsulta jaso ditugu eta interesa agertu duten udalerri dexente, berdintasun teknikariak herri ezberdinetatik eta bar, gauza da, askotan, beti bezala denbora kontran dugula, ez? Naiz eta udara hasieran hasi ginen pixka zabalkunde eta difusio lan guzti hauetan eta sustapenean, egia da, naiz eta interesa izan, udalerri askotan agian pixka berandu iristen dela, ez? Baina dagoeneko udazkenerako martxan dituztelako, edo beraien urteko logika horren baitan, gauza horre kontua dela, edo bestelako kontuak direla, baina alde nenean interesa handia izan da, eta bereziki esango nuke ere ikastetxen aldetik eta horrela, interesa agertuten horiek prestutasun handia, pixkat, inkluso eskoletan bertan prozesu haue, lehiaketaren aitzaki hau baliatzeko gai hauek lantzeko, edo eta gaztelekuetatik, edo horrelako beste gazteria mugitzen den beste eremu batzuetan ere. Egia da Miren, bideoak aurkezterakoan jartzen dituzuen, edo jarraitu beharreko urratsak aurkezteko moduak berak jada eragiten duela, ez? Lortu nahi den, hausnarketa hori edo, azkenean, gehienez 3 minutuko bideo bat egin behar da, eta horra aipatzen duzu, pentsatu zein jarrera sexista eta machista landu nahi ditugun, eta erabaki zein beldurbarik jarrera proposamen partekatu eta zabaldu nahi dugun. Hor jada, bideo egin behar duen talde horretan, hor jada sortzen da, hausnarketarako esparru bat. Bai, eta hori da zuzen lehiaketa honen xedea ere, ez? Bideo azkenean aitzaki bada, edo lehiaketa bera aitzaki bada, helburu sakona edo guztionena hain justu hori da, ez? Gazterien artean, gai honen edo problematika honen inguruan hausnarketa bat burutzea, eta hor sortzen diren eztabaidak hausnarketak horiek dira azkenean emaitza reala, ez? Guztionena. Eta beraien artean, pentsatzen jartzen, eta hain zuzen zuk esaten duzuna. Ez da inbeste diagnostikatzea edo detektatzea, ez? Indarkeria goerak bizi dituzten, noski baietz, baina da gehiago horren aurrean nola jokatu behar dugun, ez? Eta ze jarrera edo bakoitzak nondik eragin dezakeen aldaketa hortan. Horregatik, interesgarria ditzen zaigu, ez delako bakarrik gelditzen, esango nuke, negatiboan edo identifikazio hortan, baizik eta pixka bat, modu eraikitzaile batean, jarrera hori nola gainditu edo lantzeko proposamen bada. Eta horregatik, aurtengoan ere bai, bereziki, gero igual aipatuko dugula kategorien eta guzti hori, baina txertatu nahi izan dugun berrikuntza txiki horietako bat izan da, bereziki bakarka edo aurkeztu nahi duten horientzat, point of view Instagramen eta TikToken bazken urtetan hainbeste zabaldu den formatu hori, POF, ez? Edo 3 sigla horiekin agertzen diren bideo labur horiek, oso formatu egokia iruditzen zitzaigulako hain justu, lehiaketa honen helburua
betetzeko, ez? Azkenean zuk esalditxo batean, zuk egoera bat planteatzen duzu, eta azkenean irudiz edo bideo bitartez, horren aurrean nola reakzionatzen duzun edo da, formatu horrek bilatzen duena. Eta iruditzen zitzaigun, oso ondo kasatzen zuela formatuak, pixkat justu lehiaketa honek duen helburuarekin. Ze hori ere egin beharko zuen beldur barikek, miren esan nahi dut, 2009an hasitako egitasmo bat, lehiaketa egiten ere urteak daramatzana, eta azken urte gutxi hauetan, ikusentzunezkoen mundua, kasik ere aldatu da aurreko mende osoan baino gehiago, eta hortara egokitzen ere, asmatu beharko zuen beldur barikek. Bai, guztiz. Eta pixkat zentzu horretan egin dugu hau, ez? Esaten azkenean gugara gerturatu argarena gezteriaren lenguai berrietara, ikusentzunezko lenguai berri horietara, eta batzutan kusentitzak da pixak, eta askotan igual, gehiago nire belaunaldikoen point of view, ze kristo hori, ez? Eta, baina gu gokitzen gara, eta beraien hizkuntzara lerrokatzen gara, bestela eragiteko gaitasun gutxi izango dugu. Eta, aber zer moduz doan, aurten, eta bere hartzen duten pixka formatu hau, eta jasotze ditugun modu horretan ere bestelako ikusentzunezkoa. Naiara, erakunde ikuspuntura mugitu ze pixka bat, aipatu dugu sarreran, erakunde ezberdinen arteko elkarlana eskatzen duen ekimen badela, zenbaterainoko garrantzia dauka erakunden arteko sare horrek beldurbarik bezalako egitasmo batean? Bueno, azkenean emakunden argi daukagu Mirenek esandakoaren arira gazteekin lan egin behar dugula eta gaztei hitz egin behar diegula zuzenean euren hizkuntza eta medioak erabilita. Eta horretan lerrokatuta gaude bai emakundek, bai hiru aldundiak eta Eudel. Orduan, denok batera bat egin dugu gazteen artean prebentzioa dela tresnarik garrantzitsuena. Eta horregatik programa interinstituzional hau olako garrantzia dauka azkenian lerrokatuta gaudelako helburu berarekin, ez? Eta pentsatzen dut zentzu horretan Naiara urtez urte beldurbarik programa bakoitzak uzten dituen ondorioak ere gero aztertu eta landuko direla hurrengo urtei begira pixka bat egitasmoa momentuko beharren arabera egokitzen joateko. Bai, hori da, beldurбariken etengabeko ebaluazioan gaude eta etengabeko egokitzapenean, ez? Mirenek esan bezala, aurten orain arte bakarrik taldeka aurkeztu altziren eta aurten banakako lanak ere aurkeztu aldiko dituzte eta point of view formatu horren bitartez. Ikusi dezakeguna ere da urtez urte nola gero eta hobeto identifikatzen duten indarkeria matxistaren atzean dagoen berdintasun ezaren erroa eta hori bideoetan agertzen da. Ebaluazioetan ere ikusi nola hezkuntza komunitateak, udalak eta beste eragileek pisu handia daukaten adibidez, prozesu lokalak garatzen diren udalerrietatik jasotako bideoen atzean, nabaritzen da nola hausnarketa sakonagoa dagoen eta eskoletatik aurkeztutako bideoetan berdin-berdin. Eta horrelakoetan pentsatzen dut Naiara erakunden arteko elkarlan hori ere, esan edo nolabait ere badira geruza ezberdinak ez, alde batetik herrietako berdintasun teknikari horiek daude nolabait ere herritarren gandik gertuen daudenak, baina gero bertan egiten den lanketa hori modu orokorrago batean aztertu eta aipatzen ari zaren ondorio ateratzeko, ezinbesteko da geruza ezberdinetan zaudeten erakunde guzti horien elkarlana. Hori da, koordinazioa kasu honetan oso garrantzitsua da, bai elkarlanian gauden instituzio ezberdinen artean, eta baita ere udalekin azkenian parean elkartetik koordinazio estua daukate, eta egunerokoan telefonoa altzatzen dute eta deitu aldituzte nahi dutenerako. Orduan, guretzat oso garrantzitsua da jende guztia entzutea, bai gazteek, bai udalak, bai aldundiak eta bakoitza bere lana egitea eta horrela ere edapena askoz errazagoa da eta askoz errazagoa egiten zaigu gazteengana heltzea. Azkenean hori da zaiena askotan. Miren, lehiaketaren inguruan aritu gara, gero ere itzuliko gara, ipatu ditugun kategoriak eta sari buruz hitz egitera, zehorrero uste dut amu polit bat badagoela, baina beldurbarik bada lehiaketa zaratagoko zerbait ere, badituzu topaketak, baliabide ezberdinak, programa oso da.
Bai, hori da. Bueno, beldur barik programa berez, bueno, makondoren programa oraindik eta gauza handiagoa da, baina bueno, bai, horren adarra handietako bat, lehiaketa hauxe da. Eta hori da, azkenean aurtengoan esfortzu berezi bat egin duen gauzetako bat izan da, webgunean edo beldurbarik.eus atarian, ahal izan dugun erraztasun guztia jartzea. Hau da, justo Naiarak aipatzen zuen prozesu lokal horiek, ez? Eta zuk esaten zenuna, gertukoen diren instituzio publiko horiek, udalerriak edo berdintasun teknikariak edo eta ikastetxeak direlako klabea azkenean honek funtzionatzeko eta benetako gazterian gana heltzeko. Orduan, bai irakaslegoari zuzendurik, berdintasunek teknikariak izan daitezkeen bestelako rolari zuzendurik edo denalakoa jarri nahi izan ditugu, ahal izan dugun erraztasun guztiak. Hortarako, esan bezala, atarian, webgunean, beldurbarik.eusen, badago baliabideen atal berezitu bat, zeinetan badauden bai gida praktiko batzuk, bai nola zure herrian sustatu lehiaketa, bai gaia nola landu eskola eremuan edo gaztelekuan, hainbat eta hainbat gida, pixkat lehiaketai begira bideoa nola, bideoa prestatzei begira, gazteekin gaia nola landu, osea, jarri dugu, ahal izan dugun errestasun guztiak, eta bestalde komunikatiboki ere bai, beste atal berezitu dago baliabide horien barruan, kartel mutuekin banerrak egiteko, azkenean beharrezko prentsa ohar ereduak edo dena delakoak, hori, ahalik eta errexen izateko, hain justu, hori ez, lurreratzearena eta bertako errealitatetara eramateko lehiaketa hau, eta hori. Eta zuk aipatu bezala, topaketak, azkenean, hori da, lehiaketaren amaiera edo publikoa litzateke, aurtengoan azaroaren 24, uste dela ostirala, harrapatuta 28 barkatu. Azaroaren 28an burutuko duguna, Derion. Eta hori da, ez da, baina justu nahitara ez da sari banaketa soil bat, ez da horregatik horrela deitzen, topaketa izan hartzen du, helburua ez delako soilik lehiaketan parte hartu duten bideo lehiak, irabazlei edo sariak banatzea, baizik eta beste hausnarketa espazio potente bat izatea du helburu. Aurten esan bezala Derion burutuko dena, eta hor ere arratsalde osoko egitarau bat burutuko da, tailer ezberdinak egongo dira indarkeria matxistan inguruan hausnarketa hortan jarraitzeko, gazteria bertaratzeko, eta saiatzen da ahalik eta formatu erakargarriena egiten ere, ahalik eta gazte gehien parte hartzeko egun horretan ere. Naiara, pentsatzen dut, orain aipatzen ari garen material eta baliabide hoiek guztiak, bai kartel mutuak, material komunikatibo hori, material didaktiko hori, urten poderioz urteak pasala, material hori eraldatzen eta egokitzen ere joan behar izan dela. Ez aipatzen genuen lehen Mirenekin, bideoak egiteko TikTok eta modu ezberdin horiek, gaur egun erabiltzen diren horiek, materiala ere zentzu horretan gaur egunera egokitu beharra ere garrantzitsu izango da. Barkai dazu segundu batean, ea hitz egiteko mikrofonerik ibar diogula, eta ataskatuta gelatu zaigu sisteman, segundutxo bat. Oren bai. Bai, hori, zaten nengoen berez materiala egokitzen dugula urtero. Adibidez, 2021an egin zen material didaktikoa hezkuntzarekin batera, hori ez da egokitu berez nahiko, atzokoa delako, baina urtero bai izen aurten gutxien saiatu gara errazago egin, aurrek urten ez dagoen materiala ere jarri dugu aurtengoan, eta pixkat urtero ikusten ditugun gabezi txikiak saiatzen gara konpontzen edo erraztasuna ematen. Miren, tira, lehiaketaren kategoriak aipatzen genituen lehen esan dugu baita ere, amu politak badirela sarien inguruan, konta iguzu, lehiaketan parte hartu nahi duen entzuleren bat edo baleo, gazteko harriaren bat orain, ez dakit, hau zuzenan akaso ez, baina gero, honen berri izaten baldin badu, ze kategoria dauden eta ze sari dauden konta iguzu apur bat. Osangi, bai, urtengoan, bi kategoria nagusi edo liratezke, adinan araberakoak, hau da, berez lehiaketa 12 urtetik 20 urte bitarteko gaztei zuzendu dago, baina adin tarte zabal horren barruan, bi adin tartez berdintza ditugu. 12-16 urte bitartekoak, eta horiek, lehenengo kategorian edo parte hartuko lukete, eta 17-20 urte dituztenen artekoa. Gero, adin tarte bakoitzeko,
bi sari ezberdin egongo dira, edo bi subkategoria edo daude. Lehen Naiarak aipatu bezala, orain arte talde lanak aurre ikusten ziren, soilik, baina aurtengoan banakako lan hoberenaren sariare egongo da adintarte bakoitzeko. Talde lanen saria 650 euro izango dira, eta banakakoarena 200 euro gehi liburu sorta bat eskainiko zaio irabazle bakoitzari. Eta horretaz gain, publikoaren saria ere egongo da, hau da, azaroaren 9 arte dago epea bideoak bidaltzeko, parte hartzeko, baina guk azaroaren 9 uste dut ostiral bat dela ere, horrek errezanago. Azaroaren 9 da, igandea. Igandea, hori da, aste horren amaiera bitarte, eta urrengo aste horretan 10 aurrera jarriko gara ero moduan, pixka bat baldintzak ondo betetzen dituzten bideoen kriba hori egiten, eta baldintza guztiak txukun betetzen dituzten bideo guztiak beldurbarik.eu satarira igoko ditugu. Eta hor, epe bat egongo da publikoaren saria aukeratzeko, da bozkatzeko. Orduan horrere, kanpaina egin nahi duten hoientzako, deialdia, publikoaren saria irabazteai begira. Eta bestalde, epaimaikidek ere, kategoria bakoitzeko irabazletaz gain, ikusentzunezko lan honenaren saria aukeratuko dute. Beraz, sari dexente, edo, kategoria dexente daude, hori, esatuzuna, aliciente moduan, irabazteko edo aukera politak ere bai, eta hortaz gain, bergoraztea, bestalde, tokiko, udalerri batzuk bere egiten dutenak lehiaketa hau, beraien lehiaketa propioare, bere hartzen dute lehiaketa nagusia, eta beraien sari propioak ere eskaintza dituzte, beraien sari banaketa propioare antelatzen duten udalerriak badaude, beraz, adi egon daitezela gazteak ere, kaso bere herrian, lehiaketa propio baldin badago, agian, sari doblea jasotzeko ere aukera badutelako. Eta hori litzateke pixkat kategoriei dagokiena. Bestalde, kontutan hartu harreko irizpide nagusiak, hasieran zuk aipatu bezala, 3 minutuko iraupen maksimoa izan behar duela, bideo motzak laburrak direla. Bestalde, naiz euskera zen gazteleraz aurkezteko aukera bada, baina bai bi hizkuntzetan eskatzen den zerbait da azpititulatuak egotea. Orduan, detailetxo hori, mesedez, kontutan hartzea gogoratzea, hori ez egiteagatik, lehiaketatik kanpo gelditza, penalitzateke. Eta, azkenik, kontutan hartu behar dena da, lehiaketan parte hartzeko, ez dela bere hortan bideoaren artxiboa edo bidali behar, baizik eta lotura bat da bidaltzen dena, bai. Izen ematea, fitxa bat bete behar da, eta lehiaketan parte hartzeko izen emate fitxa horretan, link bat edo URL bat da jarri beharko dutena, eta URL hori da, bideoa non igo dutena dena. Hau da, YouTube plataforman, TikTok, Instagram edo eta Facebookera igota, link hori gero txertatu eta listo, eta horrela parte hartuko litzateke. Kontutan hartzea, noski modu publikoan publikatu egon behar duela bideo horrek, guk ere gero hori ikusi eta gure ganatu alizateko. Esango dugu, beldurbarik.eu webgunean informazio hori guztia, oso modu errazean azalduta dagoela, guztia ondo azalduta dagoela. Miren, kuriositate modura, zer jasotzen dira gehiago, taldean egindako bideoak edo bakarka egindakoak? Nik uste dut, momentuz taldean aurkeztutakoak izan direla gehien bat, justo erratik esate dizut, askotan igual, eskolatik edo gaztelekutik, sustatutako bideoak izan direlako ere bai, lanketa baten ostean, eta orduan, normalean klase modura edo taldetxo moduan, edo gutxienez binaka, askotan bakarrik zerbait egitea ere kosta egiten da, baina aurtengoan, esan bezala formatu berri honen proposamenarekin, ez dakit zer gertatuko den. Naiara, esan dugu, egitasmonen helburua badela gazteen artean kontzientziazioa, badiru Naiarekin erazoak ditugula inigo? Uste dut Naiararen konexioa galdu egin dugula. Mireni egingo diogu galdera, esan dugu, egitasmonen kontzientziazio helburu hori badagoela, hausnarketa eragitearena, ez dakit urtez urte somatzen da programa garatzerakoan kontzientziazio lan hori eta hausnarketa lan hori gero eta presenteago dutela gaztek? Ni nire esperientzia, lehiaketa zeratago ere, urtea daramatzalako ikastetxetan ezkidetzan inguruan eta indarkerian inguruan tailerrak ematen. Nik uste dut, azken urtetan nesken aldetik bai badagola evoluzio oso handi bat,
hau da, alduntze beraien eskubideen jabe edo jakitun izatearen zentzuan. Eta mutilekin oroar pixka blokeo bat, blokeo gora batean gaudela, gehiago resistentziatik edo ezakit pixkat atakatuak edo sentitu direla agian orain arte ezkidetza landu den moduagatik, edo, ezakit, hor nik uste dut orokorrean gizarte bezala ere hausnarketa bat badugula, edo autokritika bat egin beharra, ez dugu asmatu, agian orain arte oso ongi. Baina nik uste justu klabea hortan dagoela, eta mutilekin asmatzean nola landu gai hauek, azkenan hori ez da nesken movida bat, edo nesken arazo bat, osea guztiok pairatzen dugun indarkeria bat da. Eta eraldaketa aukera handi bat justo hor dagoela, ez? Mutilen jarreren aldetik eta mutilen implikazioaren aldetik. Eta horrexegatik, nik ere pixkat, terrenalean edo gertutik tokatu zaidanean sustapen hau edo gazteriekin egotea, badibidez, lehiaketaren abiatzea Lau Haizeta ikastetxean Donostin, Auzoko DBH-ko eskola batean egin genuen, eta goiz hartan tailer praktiko bat burutu genuen, bideo, pixkat lehiaketei begira nola parte hartu, eta gaia lantzen aritu ginen, ez? Eta hori da, ez? Nik uste dut, askotan simbolizatu den izebergaren simbolismo hortara joz, larrien diren indarkeria matxista egoeraiek oso errez, eta gaur egun ez, nahiko errez gazteriak ere identifikatzea ditula, baina erronka handiena oraintxe bertan hor dugula, ez, izebergaren oinarri hortan, hau da, egunerokotasunean, oharkabean pasatzen zaizkigun egoera txiki horietan, eta nik hortan, sarteiet kaina edo saiatzen ez, hori sustatzen ere gazten artean, ez? Horiek dira oraintxe bertan egian klabe handienak edo hoiei buruz hitz egitea da interesgarriena, ez? Eta gauza guzti horiek desagertzen ez dien bitartean, izebergaren tontor hori ez zaigu inoiz desegingo. Orduan, eta mutilen aldetik hori nik uste dut badutela, eskura edo gauza txikipila bat eraldatzeko oraintxe bertan. Askorako eman dezaken gaia da, kaso beste batean ere luzeago landu genezakeena, baina gaurkoan beldur barik egitasmoaren ingurukoak azalduta utzi beharko dugu, berriz ere gogorarazi, beldurbarik.eu egunean, informazio guztia lanak aurkezteko epea azaror arte zabalik, eta gure aldetik, parean elkarteko Miren Lantzi eta emakumendeko Naiara Leali, eskerrak ematea besterik ez gaurkoan gurekin izatagatik. Mila esker eta segi ondo bikote. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10 eta 53 ditugu, aurrera egin behar dugu, gonbidatu gehiago orkesteko eta Lapurdi ingurura jo behar dugu hurrengo minutuetan. Zergatik lotzen ditugu familia eta odola, besteak mugatzen ote du norbere barruko kaiola, nere bihotzari badakit beste zain batetik sartzen zaiola, egurra soberan izan dugu, ta itzali zen argi zaiola. Donibane Loitzunera goaz, Donibaneko ikastolak gure eguna antolatu baitu urriaren 18-rako. Larun bate ontarako ez, urrengorako nola baita esateko, datorren astebururako herriko etxearekin batera. Eta tira, hortxe antolatu dute programa osoa gainera, hainbat egitasmo tartean uztartu dituena. Bertan izango dira hainbat musikari, bertan izango dira hainbat ikuskizun, jana eta festa ere ez da faltako, eta tira, goizeko edo guerdiko 12-etatik gaualderaino, iaia horrela lauso xamar geratzen den egunaren amaieraraino, gure eguna ospatu eta gozatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Guk, dagoeneko telefonaren bestaldean dugu, hain zuzen ere, ikastolako guraso elkarteko kide den Maider Galant, antolakuntzan buru belarri murgilduta, eta gurekin hurrengo minutuak egiteko prest, Maider Galant, egunon eta ongietorri bigarren kafera. Egunon. Aizu, gure eguna aipatu dugu, ari zarete buru belarri lanean aipatu bezala, baina nolabait egiten den lanketa batean, eta ez dakit gurasoen arteko nonbaitetik sortuko zen gure eguna antolatzeko behar edo gogo hori, nolako izan da nolabait gure eguna bultzaduen energia hori edo nondi dator? Duela zunbait urte jadanik, guraso batzuekin gogoetan ari ginelarik, ohartu ginen ikastola ekitaldia hainitzetan parte hartzen zuela. Hainitz gauza antolatzen ginuen, baina falta zitzaigun gure besta bat.
ikastolaren besta bat, jan nahi du gure nartasuna erakusten duen besta bat, ala nola euskara entzutenen besta bat, gure kulturari lotuak diren arlo desberdinen topagune bat, dantza, musika, eta bertako janariarekin. Eta hola zitzen hausnarketa gure artean, ganen urteetan nahi izan dugu hori bururaino eraman, baina antolaketa handi bat izan zen, eta ezin izan genuen egin, eta aurten lehengo edizioa dugu, hori da. Lehenengo edizio honetarako, zuk aipatu bezala, nolabait kultura, musika, gastronomia, dena uztartuta, azken finean festa bat, hori da finean gure egunak barne biltzen duena, baina festaren elementu guztiak behintzate jarri dituzu hemen mai gainean, edo Foch plazaren zabal eta luzean, esan da bezala, egun osoan zehar gozatzeko. Bai, guretzat biziki garrantzitsua zen, Donibane Lohitzune erdian izaitea, zenta dena egin nuen, jaten nuen bezala, euskara jalkiari plazara, eta Donibane Lohitzunen ere, beraz hor kokatu gira plaza berri horren erdian, eta erdigunean izanki hola gehiengoa ere unkitzeko, eta gure gana etortzeko. Eta egitaraua zehazten aldut, beraz hasiko dugu besta amabiltan, mutxikoekin, eta gero izanen dira horren batetan ikastolako aurrek kantaldi bat proposatuko dute, oiu kanta taldearekin, hori biak arte, eta hatxalean izanen ditugu hainbat animazio, izan ditugu makiaja tailer bat, aurrak makiatzeko, gero izan den dugu ere ipunkondaketa bat, eta hori ere nahi ginen keinu bat egin euskal kulturan ahozko tradizioak oso garrantzitsuak direnez, keinutxo bat horreri, ipunkondaketa horrekin. Aurren jokoak ere euskal herriko joko tradizional batzuekin, tirasoka, arto biltze lasterketa, zaku lasterketa, olako zerbaitzuekin. Eta gero seietan aurkeztuko da ere begi, da euskal dantza elkarte bat, Donibane Lohitzunekoa, eta horiek egingo dute ikuskizun bat ere, siberutar dantzak proposatuz. Eta zazpietatik goiti ukango ditugu kontzertuak. Beraz, kontzertuetan hasiko da Tristan Murgit, Barkar lanako talde bat, gero Isabe talde bat, eta izanen dugu Odei ere, eta hori posten gira, jakimer da Odei, Donibane Lohitzuneko ikasle oiz bat dela, eta zinez biotetik eskertzen dugu gure egunera etortzeagatik. Eta bukatzeko izanen dugu DJ bat, gaualdia bukatzeko bururaino eramateko. Beraz, parrandare nolabait barne bilduko du, proposamen honek guztiak, Thunderfestekin izango da nolabait gau amaiera hori, Tristan Murgi, Xabe eta Odeiren kontzertuak, izen emate behar bat badago, Maider, edota bertaratu eta antxe nahi dena jan eta edateko aukera izango da? Bai, hori da, hanbertaratu, ez da izen ematerik, txosnak izanen ditugu, edateko txosna, beraz, dena eguerditatik goiti detia izango da, edariak, eta izanen dugu baskari txosna bat, taloak eginen ditugu, baina talo bereziak ere izan dugu gastronomia piskat garatu, izanen da jaintzopa, talo berezi bat ere piskat barazki, xerrikiarekin, eta gero fritak, esnea, euskal biskotxak, eta xantza badugu gurasoetan baitugu sukaldariak, eta hor bertan sukaldatuko dute, edo bezperatik, beraz, pentsatzen oso gozoa izango dela.
itxura guztia dauka. Guztia etxetik eta etxera, aipatu duzu, odei bertako ikasle izandakoa duzuela, gurasoak sukaldari lanetan ariko direla, bueno, euren ogibideak ere hoiek direlako, beraz, nolabait, oso zuen artean egindako eta antolatutako festa da gure eguna, Maider. Bai, da gure ikastolak dirua behar du, biztan da, beste ikastoletan bezala, eta badugu besta komite bat, eta berak antolatzen ditu beraz ekitaldi desberdinak urtean zehar, eta beti ikastolako guraso guziak lantxandetan ari dira, eta hor egunetan, hor gure eguna, bestan, adibidez, guraso guziak lanerako dira txandak egiteko, besta hori izan dadin. Tira, datorren asteburuan izango da, urriaren 18an esan da bezala larun batez, eguerdiko 12etan abiatuko da nolabaite egitaraua, eta bertan denetarik ikuskizunak, dantzariak, ipuin kontalariak, magiarako espazioak, kontzertuak, eta jana ere, esan da bezala, zinez goxoa, edo behintzat, hemendik behintzat, amaiketarako gogoa piztu diguna, beraz, entzuleo kurbil zaitezte Foix plazara, Donibane Lohitzunera datorren larun batean, eta bertan gainera, zeuen kasan, izenik eman behar izan gabe, erreserba ez da izen bat denborarekin egin behar izan gabe, eta burua erotu gabe, joan eta gozatzeko moduko Donibane Lohitzuneko ikastolaren festa gure eguna. Maider Galant antolakuntzako kide eta guraso elkarteko kide dena, mila esker azken minutobek gurekin egin izanagatik, eta goza ezazuela asko eta goza dezala jendeak datorren asteburuko ekitaldi horretan. Mila eskertu bai, aio. Zaindu. Eta entzuleok 11:03 minutu ditugun honetan, bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko estudiotan da, Itxaso Leon lankide, Itxaso egunon. Kaixo, egunon Inigo eta egunon entzuleok, gogora ekarriko dugu eguneko gaietako bat dena, Israelek atxilotutako Global Sumut flotilako lago Euskal Herritar ekintzaileak astelen gau honetan bart heldu ziren Loiuko aireportura. Tratu txarrak eta irainak salatu zituzten astelenean zehar estatura bueltatutako lehen ekintzaileek ere. Pasaden astetik Israelen preso egon ostean asteleneko azken orduan heldu ziren lau Euskal Herritarrak. Lehenik Greziara deportatu zituzten eta handik Bilbora egin zuten hegaldi erregular batean. Garaketa naizek ezin izan dute baieztatu momentuz, tratu iraingarririk jasan ote zuten Negebeko basamortuan dagoen Saharonim kartzelan. Izan ere ekintzaileon defentsa eraman duen Adala elkartuko abokatuek salatu dutenez, atxilotuek erasoak eta indarkeria jasan dituzte portutik kartzelara eraman zituztenean. Eskerra Republikanako Jordi Coronas izan da bere testigantza eskaini duenetako bat. Bueno, lo calificó como un secuestro lo que vivimos, porque fuimos abordados en aguas internacionales a punta de fusil por fuerzas especiales. Nos tuvieron 6 horas sentados en el suelo con unas bridas colocadas en las manos a la espalda, con el dolor que esto provoca. Nos daban patadas por la espalda cuando nos apoyábamos. A Greta Thunberg la colocaron debajo de un carrito de equipaje con una bandera de Israel para que viniera el ministro de Defensa a hacerse la fotografía y su acto de propaganda. Bain zuzen ere, 2025ko urriaren 7 dugu gaur, eta 2 urte betetzen dira Hamasen erasoetatik, eta hauen ostean Israelek abiatutako aurrekaririk gabeko sarrasketik. Duela 2 urte gaurko egunez, Hamasek espero gabeko erasoa gauzatu zuen, 3.000 eta 5.000 misil artean jaurti ziren eskuartzea Esderot herrira eta hainbat kibutzetara eramanez. Gutxienez, 1.200 hildako zenbatu daitezke lehen eraso honetan. Orduz geroztik, gerrak ez duetenik izan, jasan ezina den genozidio bilakatzeraino. Israelgo defentsa indarrek gutxienez 75.000 lagun hil dituzte 2 urtean, kopuru erreala 10 aldiz handiagoa ere izan daitekeen arren adituen arabera. Gatazka berak Libano, Siria, Yemen eta Iranera suntsipena eramandu era berean. Eta gurera itzulita, Euskal Herrira itzulita aipatuko dugu ere, astearte honetan bertan hasiko dela 2024ko korrikan 36 etorkin Ipar Euskal Herrira sartzen laguntza egozten zaien 7 lagunen epaiketa. Prozesu
prozesu judiziala martxan jarri eta Jakus dinamikapean bildu dira elkartasun keinuak eta migrazio politiken aurkako salaketak. Ordu bietan hasiko da epaiketa Baionako auzitegian eta hain zuzen aipatu bezala elkartasun keinu hoien parte, ordu bete lehenago antolatu dute elkarretaratzea ere bertako atarian. Amaia Fontan, Jakus dinamikako kidearekin hitz egin dugu gaur goizean Naiz irratian. Frantses estadoak eta frantses poliziak eta frantses justiziak auziperatzen gaituzte eta hori aurre ikusia ez bazen edo bai, berdin zen guretzat nahi genuena zen zinez desobedentzia zibil ekintza bat hirugarrena beraz egin, eta beraz guretzat argi zen behar zela mobilizatu horren inguruan. Besterik ez aipatzeko momentuz, 12etan aipagai berriekin itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago esan da bezala, eta guk orain aurrera egin behar hementxe, bigarren kafea entzuleok zuekin hartzen jarraitzeko. Bagoaz esan da bezala, gure hurrengo kolaboratzaile aurkeztera. Ahora que estás ausente, mi canto en la noche te llega. Lehen aipatu dugu Eukene Larrarte beti liburu batekin etortzen dela gurera, eta gaurkoan best seller bat ekartzekotan geratu ginela, liburu dendetan, etengabe saltzen ari den liburu horietako bat, eta ez dakit irratian, edo mikroak piztuta izan zenela, mikrotik kanpo, baina nik aurreratu nion liburua. Etzela kalitate altuko liburu bat, baina ere badago zer aztertua esan bezala, saldu dabilelako Euskal Herriko liburu denda bakoitza, eta hori aztertuko dugu, Eukene Larrarte, egunon? Non? Nik esan izan, kalitatea, iskas. Eta, valorazioa egingo duzu, edo ez? Bai, egia esan zukin bat nator, baino ez ziten gogoikendu irakurtzeko, ze benetan ja liburu denda guztita jun, eta etengabe hau ikuste esan irakurringot, ez? Milioika pertsonak esate baute ona dala irakurtzeko, zein dago juri, ez? Esateko txarra dala. Guztiz ados. Ados nago, ze niri gertatu zitzaidan, joan nintzela liburu denda batera, eta mentxe bertan, herrian, Tolosan, eta liburu salduenak, eta daukate apala hortxe jarrita, eta lehenengo postuan zegoen gero, joan nintzen Gasteizera, beste liburu denda batera, beste kate batera, eta antxe ere, top 3 salduenak, eta antxe zegoen, eta joan nintzen liburutegira, herriko liburutegira, eta galdetu nuen, bazuten, eta itxaron zerrenda, zegoela esan zidaten. Beraz, arrakasta sekulakoa, TikToketikat. Zebai TikToken ikusia nuela, jendeak irakurrita zuela, eta egiten zituztela iruzkinak, eta horrelako review, edo booktoker hauek irakurtzen zituztela, baina gero, pantaietatik atere jendea ari dela irakurtzen. Bai, nik egia nire ingurun, ez niola inorrei entzun hau irakurrizunikan, baina, egia da, lehen bizaiok eta gero bigarren kafen esan hola, hirugarrena izan da deia liburu bat pixkat, desberdina, ez? Igual, errexagoa edo gehiago engantxatzeuna, ez? Azkenen, pertsona asko edikoste itezai irakurtzea, eta azkenen trama oso zailua jartze bazu, edo azkenen pixka gehiago pentsatu bazuna, pertsona batzu behar dute liburua, sentzioa, errexa, ez dakit entretenigarria, eta esan, irakurrikot, eta gero, gomendatuko jot jendeai. Eta, itzaiten nahi gara asistentari buruz, Freida McFadenen liburua, bestseller bat, thriller bat hau,
eta ba, bueno, seguru nago zein liburu den datan Goiuruk esan bezala aurkituko dezuela, ze bere biziko buma izan du, ni TikToka ez dauket, baina, bueno, ikusi ditut bideo batzu, Freida McFadenen ezakit 20 liburukin, jendea, erotuta dago, gizton fandoma sortu egile honek, eta ba, bueno, 9 milioi ale baino gehiago saldu dira, orduan, ba, bueno, zifra hauek ikuste dituzut, ez dezu, nahi eman ziten FOMO nola esatea hau ez, ba, irakurri nahi dut, eta esan, bueno, ba, oporreta juten nahi zene, Menorka jonitza lagun batekin, venga, ba, hortxe irakurriko dut, ez? Igual ez ezue izenburua ezagutzen, asistenta, de asistent, la asistenta dana dalakoa, baina ziur naiz erakusleioetan behintzat liburua ikusi duzuela, ze da liburu bat urdina, eta gertzen da zerraia moduko bat, ez? Bai, eta bertan, ba, bueno, begi bat ikusten da, ez? Ba, bueno, espiatzen edo horako zerbait hariko baliz bezala, eta, bueno, ja da pixka, bueno, horrere baita ja pixkat igual erakar dezakela, ez dakit, puntu baten, eta, ba, bueno, liburu honen ingurun hype handia sortu da. Eta guain, etortze zait, nire amana hotxa, esatitela, jo, txika, ez erabili, hitz arraro berri hauek, ez? Ez dakit zer dan hype, eta orduan esan, bueno, ba, gaur azaldu ingo de zer dan hype, eta hype, ba, bueno, termino hau da, ba, hype egoteak esan nahi du gehiagizko, ba, ikusmina edo gogo handia dagoela zerbaiten inguruan. Hala nola, ba, produktu bat, zerbitzu bat edo ekitaldi baten inguruan. Askotan, ba, publizidadeak eta marketinga sortutakoa. Eta, ba, dator inglesezko hiperbole hitzeti dator, eta orduan, ba, bueno, hype handia edo ikusmina handia edo sortzen du liburu honek edo sortu du, eta, bueno, ni biktima bat izan naiz, eta horregatik irakurri dut. Eta, ba, bueno, Goiurik esan bezala, liburu dendatan seguru ikusi zuela tapaki urdin bat, ola, sarraiean begi batekin, eta hortxe junitzen da nere erosi nun. Eta, bueno, espektatiba asko nuzkan, liburu honekin, jode, azkenen, hainbeste milioika pertsonak irakurri dute, ba, zurire baita, ba, espektatiba sortzei zu ez, eta gero, hola datoz gero dezepzioa, zen liburukin gertatzen zaite, ez dakit zure gertatu zaizun, baina asko espero liburu batengatik, eta gero, ez da hainbesteako. Arazoa gu gara, arazoa irakurlea da, espektatibarekin joategatik. Izan daiteke, baina, bueno, nik gaurko liburua zitzeingo dut, eta gero erabakiko deu, bueno, ze gertatu da hemen. Bueno, ba, orduan, hasiko naiz pixkat egilei buruz hitz egiten, ze Freida, ba, bueno, nahiko, ba, bueno, egile, bueno, gustatzen zaite, pixkat egile buruz kuskusiatzea ze askotan, gero, ba, bueno, anekdota batzuk eta historineko kurioso batzuk sortzeia, eta kasu honetan, ba, Freida McFadden, idazle eta mediku bada, estatu batuarra, eta, bueno, garuneko lesioetan espezializatua da, eta ez izer honekin idazten du, eta, ba, bueno, supersalmentako liburu pila bat eukitu, hien arten ba hau, eta thriller psikologiko eta medikutzan jardunakin lotutako mundun girotako, ba, lanak iteitu, ba, azkenen, ba, bueno, bere lanbidea medikua da izatea da, eta pixkat hortaz baliatzen da, ba, berak ez du oso argi uztenea kasu errealetan ikusten duna gero islatzen duen liburuta, baina tira pixkat bai baliatzen du bere lanbidea, eta atentzioa ditzen du, ze bera saiatzen da pixkat anonimato hori, bazakite mantentzen, ez du nahi pertsona ospetsu bat edo famatu bat izan nahi, ez ditu elkarrizketa asko izaten, eta bueno, sortzen du horrek hype gehiago de baita, ez? Eta, ba, bueno, pixkate baita begiratzen aritu nintzen interneten eta hola, eta, bueno, fan pila bat dauzkaz, azkenen ikustet askotan efektu kontrakoa sortzen dezula, ez? Nahizunen sekretuan mantendu zere burua, edo pixka bazun ondizatu zen, edo egilea, ba, gara horrek, gero sortzen du nire ustez fandoma handiago bat, eta benetan jendea oso erotuta dago egile honekin eta bere liburuekin. Eta, bueno, ba, sinopsia edagokionen, ba, bueno, Mili da protagonistetako bat, eta bera, bueno, lanpostu bat aurkitzeko etxipen ez da neska gazte bada, eta Winchesterren, ba, bueno, etxera joten da, ez? Ba, bueno, diru pila daukaten bikote bada, eta bueno, bertara joten da, laguntzaile gisa, edo etxeko langile gisa, ba, lan eitea, ez? Eta kontratatu egiten dute. Dena normala dirudi, bueno, nahi etxeko langile ateukitzaia, normaltasunetik pixka kanpoi joa, baina, bueno, dena normala dirudi, azkenen, ba, etxeko Andrea, Nina, izena duna, ba, bueno, gauza errarok, eta pixkat behi bizitza zailtzen hasten den arte, eta, bueno, hortik aurrea garatzen da historioa, eta ez naiz aurreago jungo, zegoen dikan, ba, bueno, entzulegoari aukera nahi diot eman berak irakur dezala liburua, eta hype gehiago sortu nahi duzu. Hau, marka da, dauzkau hemen liburua, gorrotu duzen, goño,
nahiko txartzat definitzen ari diren bi pertsona, ematen aukera entzulari irakurtzeko. Bai, bidaz eskuzabala gehan. Bai, eta nik gauzat esan berri zut, adibidez, kalitateari dagokionez, eta adibide bat jarriko dut Twilight edo Crepúsculo kalitateari dagokionez, nik agian ez nuke gomendatuko zentzu horretan, baina uste dut noiz edo noiz, aipatu izan dudala nik hau hemen, milaka ez irakurle bihurtzen dituen liburu bat, ja kalitatezko liburu bat da. Hau da, idazkerari dagokionez, agian ez, baina lortu du irakurtzaletasuna sustatzea, eta orduan liburu on bat da. Agian ez da literatura ona, baina liburu ona da. Eta honekin, pixa bat gertatzen zait horixe, agian jendearentzat izango dela thriller generora gerturatzeko modu bat, edo benetan liburuetara gerturatzeko modu bat, hau da irakurtzeko iturarik ez duenak, liburu hau hartzen balin badu, naiz eta gukenek eta biok esan liburua ez dela ona, badio pertsona horri liburu bat hartu eta egunero irakurtzeko ohitura barneratzeko, Tira, bai, nike baita, horregatik. 9 milioi irakurle, ez da gitzen bat, 30 hizkuntza. 9 milioi irakurle goiurietan ere aurka. A ber. Nik uste dut ez... Datozela hogeinaka. Banaka, filan jarri. Hau da jaipa sortu nahia. 9 milioi irakurle goiurietan bion aurka. Igual guk eman baio marketina, Fridari. Frida, deito. Jarri gurekin harremanetan eta... Frida benetako pertsonaia bada, zor badira kasuak pseudonimo natzean eta eskutatzen den jendearena eta... Erdizka da, bada eta ez da. Berare baita pseudonimo horrekin idazten du, medikoa dala egia da. Baina, bueno, gero bera saiatzen da pixka sekretismo mantentzen. Ez da Carmen Mola bezala. Gero, bueno... Ez badakigu, badela emakume bat, badela medikua, baina bere izena ez dela Frida McFadden. Hori dakigu. Eta nik aurpegi ikusi diot. Eta hilea, ez dakigu nolako duen, ze beti... Hilea ni petxatu nun peluka zala. Bai, aitortu du. Aitortu du? Bai. Erabiltzen duela apropos hile horre. Eta aurrekoak. Bai. Bueno, hor txutziko deu. Sinopsia hor utziko deu, ze gehiago kontatzen badet, liburu oso azkarra da, seitun sartzen zea historian, eta irakurtzeko amateizu ze akzioa seitun hasten da, orduan hor utziko dut. Eta ekarriko dut etxeko langilearen figura, gaurkoan, ze, pixkatitzen dut figurari buruz, eta baita terminologiari buruz, eta, itzultzaren neuronalaren arabera, asistenta del hogar, erderaz, bere itzulpen zuzena etxeko langilea da. Baina, etxeko langile baino gehiago askotan esaten dana da, neskame, kriada, txatxa, bai. Historikoki horrela izan da, eta gaur egun ere guaindikan nik entzuten ditu termino horietan, eta hemendik argitu etxeko langile edo etxeko laguntzaile ere baita ikusi dut, baina horrela esan behar dela. Duela urte batzuk, emakumeak izan ziren etxeko langile bilakatzen zirenak, eta langile ikusi zinak izan oizien. Horren adibide garbia da, 2022 arte, kontue, hau da, duela 3 urte, arte etxeko langileek ez zutela eskubiderik langabezia prestaziorik jasotzeko. Eta oraindik ere, gaur egun, baldintzei eta lan eskubidei dagokienez, tratu txarrena jasotzen dituzte sektoretako badala. Orduan, borrokak dirau. Eta, hortik aurrera, hobekuntzak izan ditu, eta izan baditu da feminismoari esker, eta baitare, grebak eta mobilizazio esker. Orduan, beste adibide garbioan, esaten badizue grebak eta mobilizazioak ez dutela ezertako balio, gaur egun eskubide gehiago dituzte etxeko langilea, horri esker, ez? Gero, Eider de Diosek, liburu bat aterazun, sirvienta, empleada, trabajadora del hogar, género, clase, identidad en el franquismo y la transición del servicio doméstico. Eta, berak dio bertan, aldaketa, bai gertatzen ari dela, baina labeetan aritzen ziren gizon langileen historia erregistratu eta goraipatu izan dela. Baina labeetan, baina inoiz ez neskame batena. Eta nik hemen, etxean, nire amona, Begoñak, neskame bezala egin zuen lana, neskame, etxeko langile bezala, guazen,
zuzen esatea, bea bere buruan eskame esaten du, baino etxeko langile esan behar da. Eta, bueno, bera 17 urteekin etxetik hartu zuten, eta Gipuzkoako obispoaren palaziora juntzan, aietera, bertan sartu zuten 17 urterekin, beak esatezun nik ez nekin ezer. Eta bapaten sartu ninduten palazio batean edo, ez? Dena egiteko, eta bueno, beak nahiko normaltasunakin esaten dit, ez? Eta ni harrituta nola kontatzen dizkiten bertako istorioak, eta, bueno, istorio batzuk baita ondo lo eziteko, eta, bueno, amona errespetua gordetzagatik, bueno, gaur ez ditutenak aterako, baina, bueno, imagina dezakezue bertan bizitzen ziren gauza, gero ere baita, bueno, ibili zen beste emakume baten etxean eta bar, eta, bueno, beran eskame izan zen, eta asmatzen duzuen hilabetean zenbat ordaintzen zioten, hilabetean, 7 euro. Hilabetean, 7 euro. Wow. 7 euro. Bai. Eta, bueno, behintzat, bueno, ordaintzen ziote, baina askotan bazan, bueno, ospea eta ezagutza oparitzen zizuten eskame izateagatikan, orduan, bueno, nera mona eskertuta marko zuen 7 euro jasotzagatikan, eta, bueno, hemen nire ekarpena monai buruz, bueno, nik uste duintasun hoi eta aitormen hoi merezi dutela, ze gaur egun ere baita askok eta asko borrokatzen jarraitzen dute, bereen eskubidengatik. Eta, bueno, berriro, liburu etoriko gea, eta pixka eta analisi objektibo bat ingo dut, ez? Baina arte esan dut ez zaitela gustatu, baina, bueno, oazen pixka puntu objektibo batzuk analizatzea, ez? Irakurketa erraza da, simplea, deskribapen eta detaile askoi gabe, ez? Ez dizu imaginazioa, ez dizuzten juten ez dakinoa, zebeak oso argi esate izua gola da, ez dakit, deskribapenetan etzea galtzen. Eta, bueno, nire begietan aldiz, erraztasun horrek, edo simple izate horrek, sortu zitena zan, pixka bat kontakizuna infantila zala. Ez dakit, ez? Oso sentzioa, ez dakit, ume bat entzabezela kontatuta, errazagia, simplegia, detaile falta, nik imaginazio asko bat, eta ebiez irakurtzen detenen aguzti subjetiboa da, ez? Baina gustatzen zai deskribapenak egotea, pixkat, bazakit, imaginatzea, o detaile geixio, eta hola, bueno, hau, hoi, gustatzen zaion antzat, liburu hau oso ondo dago, zehatza da, motza da, ez dakit konkretua da deskribapenetan. Gero, liburu hau asko definitzen du plot twist deritzonak, bale? Ben beste parentesi bat iriko deu, eta berriro, bueno, deskribituko dut zer dan plot twista, zen ikustet zinemaren munduan eta irakurketaren munduan. Ondori zara, zegoek hemen barra erabiltzen ditu horrelako kontzeptuak. Eta ez ditugu azaltzen. Igual batean kontzepturen batekin konturatzen gara eta azaltzen dugu, baina normalean, hola doaz, beraz, entzule, adi, plot twist, bigarren kafean asko erabiltzen den kontzeptua. Oida, bueno, plot twist argumentu bira bat da. Obra baten, bilbean, izan daiteke obra literario bat, zinematografiko bat, dana dalakoa, ez? Ustekabeko gertaera bada, eta istorioaren norabidea izugarri aldatzen du, eta publikoa harritu egiten da, ez? Narratiban 180 graduko aldaketa bada, eta pertsonaien helburua eta aurreneko gertaeren ulermena aldatzen du, ez? Nonbait, orduan, bueno, liburu honek, goazen esatea, plot twista dauzkala, batez, bat nabaria, goazen esatea, eta egiaren pixkat sinadura hori da, ez? Nik gero, pixkat irakurtzen eta Fridaren idazteko estiloa bai da, pixkat plot twistekin jolastea. Baina, honek baita ze alderdi txar dauke, nik asistenta irakurri dut, eta beste baten espero dut plot twistekin jolastuko duela, ez? Eta gian, igual gertatzen zaigu asko irakurtzen dugun hoi, jaurrek usiten ditugula, ez? Pixkat visionaria gehala pixkat edo sorpresa gutxi. Baina, gero dago beste alderdi bat, ez? Eta Fridaren fan sutsuak dienak beraiei hori gustatzen zaie, ez? Demason, giro horiekin jolasten dula, eta beraiei ez die, ustekaben harrapatze die. Orduan, hori ere baita errespetatu imar da, eta, liburu honek guazen esatea, gidoi aldaketa ditula, edo sorpresak dituela. Naiz eta goiuriri eta niri agian, sorpresa gutxikin harrapatu, ez da, goiuri? Egia da, saldu digutela jada, sorpresa bat duen liburu bezala. Perdón, sorpresaren zai zaude. Egia da, ezinezkoa dela, iritzi horri ies egitea, ez? Aipatu dugu, ia 10 milioi irakurle ditu, ez da gizan bat hizkuntzatara egokiz dute, pelikula egingo dute, eta pelikula ikusiko dugu laizter. Hori jakinda, badakizu egon behar dela aldaketaren bat historian. Torna,
hasten zara irakurtzen, eta badauzkazu pertsonaiak, eta bat eta bestearen arteko loturak, eta bestearen arteko harremanak, eta badakizu uneren batean hori aldatu egingo dela. Agian, ez balin badakizu, beste sentsazio bat edukiko zenuke, ez? Baina hemen, jada liburuak berak azalean jartzen duenak, jada bultzatzen zaitu jakitera egongo dela klima aldaketa bat. Bai. Eta orduan, irakurtzen duzu aldaketa horren espero. Bai, baina agian marketingekoei suspentsoa jarri beharko jo ordun, ez? Azkenen berako saltzen badu, ja, gero. Hor kontu ere bada, ez? Normalean, espektatio horiek positiboak izaten dira, esan nahi dute, gutxitan gertatzen da, hori zaborrutxa da, eta joan eta esaten zula, ez da zaborra. Ja, hori bai hola da. Baina, kasu honetan ebaita, nik uste gertatzen dela, ez, ne askotan, azkenen egile bakoitzan nik uste bere pixka bere estiloa daukela, ez, eta Friedan esan deudala, gidoi aldaketa hauekin, edo plot twistakin jolastea, orduan. Nik uste baita, bi alderdi dauzkala, ez, irakurle berri bati, sustoa edo harridura, eta gustatuko zaio, edo ez, ebaita, ez, agian oso irakurria dan pertsona batek, sorpresa gutxi, ez da? Orduan, horrekin jolasten du, eta funtzionatzen dio, tira, ez guk esango ez, milioik erakurle dauzke. Orduan, ateratzen duen ondorioa da, horrelako liburu bat irakurtzera, edo zerbait berria ikustera guazenean, komeni dela, berrezarri parametroak fabrikako modura. Hori da. Moduan joatea. Bai, kosta egiten zaigu, gero eta gehiago ja sareek eta inbeste informazio daukagu. Eta gero badekizulako baita idazleak askotan nondik joko duen, ez? Adibidez, Agatha Christie bat hartzen duzu. Hau ez da spoilerra, ze liburu honek 81 urte dauzka. 81 urte izan dituzue Orient Express liburua irakurtzeko. Bueno, eta spoilerra egingo dut, beraz, txibelarriak. Liburu horretan, ez esan ez duzuela irakurri. Ez dute irakurri. Ni oso kerezpa naiz. Pelikula ikusi duzu? Ez. Bat baino gehiago daude, gainera. Liburu hori euskaraz gainera, oparitu zenean Durangoko azokan. Egia da. Eta daukat oso pendiente. Hau da, ez du irakurri. Oso pendiente. Oso pendiente. Egia da. Baina ez. Zazpi urte eta gero oso pendiente hor zintzilika. Zazpi ez. Ze hostia. Bueno, orduan ez dut spoilerrik egingo. Zazpitik gertu ez dut spoilerrik egingo. Agatha Christik baduela idazteko modu bat, eta zuk badakizula uneren batean zerbait gertatuko dela, eta pixka bat gauzak aldatu egingo direla, eta dena ez dela hasiera batean pentsatzen duzuna bezala. Eta Frida McFadenen liburuak irakurtzen bolin badituzu, egian, espero duzu plot twist bat. Bai, eta hori gustatzen bazaizu, irakurriko dituzu bere liburu guztik. Noski. Nire hori Alberto Ladron Aranarekin gertatu zait. Alberto Ladron Arana novela beltza, nik lehenengo irakurri nuen, eta handik aurrera atera dituen guztiak bata bestearen atzetik irentxe ditut. Arotzaren eskuak. Hori ederra da. Arotzaren eskuak ikastolan jarri ziguten. Bai, nik ere eskolan irakurri nuen. Ez naiz goatzen, igual berri irakurri baino, ikastolan jarri ziguten goatiten naiz. Ez zegoen hori esan beharrik, Hori pentsatu nik, gu ikastolan ginenean Alberto Ladron Arana oraindik igual pixka gaztetxo. Bai. Agian trailerra ikusi barko genuke, la asistentarena. Ez dakit esan deten. Claro, pelikula egingo dute, Eta izartxo batzu daude, Eta izar oso handiak daude. Daude, batetikan, Sidney Sweeney, Epa. nahiko pertsonaia momentu enten polemikoa, bai. Goazen esatea, bai. Eta bestetikan Amanda Sheffield. Seyfried. Bueno, Sidney Sweeney, horrela izen ez ezagutzen ez duten entzat, Euphoria telesaian agertzen zen, White Lotus telesaian agertu zen, egin ditu beste hainbat pelikula, Nobody But You, horrelako zerbait komedia romantiko bat, The Voyeurs, Amazon Primen dagoena, pixka bat, noir erotiko bat dena, gauza asko egin ditu Sidney Sweeney, horrela telesail eta pelikulaen dagokionez, eta egin ditu iragarki asko baita ere. Eta horrela, eztabaidagarriak izan diren iragarki batzuk egin ditu, egin duelako, uste dut American Eagle markarentzako jean, bakero, praka batzuen iragarkia egin du, eta pixka bat jolastu dute nolabaiteko lelo eztabaidagarri batekin. Aipatzen dute, jolastu dute ingelesez jean prakak eta jean geneak, ez, berdin, hitz bera da, jean, eta bera agertzen da, bera zuria, ile horia, begi argiak, argala, eta esaten du, jean gene onak
dituela, ez? Edo jende honak babestu behar direla horrelako zerbait. Eta orduan jendeak ulertu du pixka bat supremazista zurien mezu bat bezala edo antzekoa dela behintzat. Eta orduan hortxe ez da baidagarri, baina egia esan izarra hundienetako bat momentu honetan eta pelikula honetarako kontratatu dute. Sabes que tienes que vivir aquí, ¿verdad? ¡Tachán! Esta es tu habitación. ¿Qué te parece? Perfecta. Genial. Bueno, ¿te enseño la casa? Kiston itxura okorrak. Inigo, momentuz ikusi duzun bakarra da, etxe batean bizi den emakume batek, kontratatu duela, etxeko langile bat, Inigo? Hori da ikusi duzun bakarra. Baina ikusten zaio ja pelikulari hola kutre usaina. Eta egia da, nik Sidney Sweeney ipatzen duzen bakoitzean, badakizue Eire Maia Manterola eta biok, oso Sidney Sweeney zaleak ginela, jakin dugun arte, fatxa bazala. Fatxa bazala. Bai, bueno, kontu da White Lotus oso zaleak ginela, orduan pixkatorre engantzatu gintuela. Eta emakume erakargarri bat dela, eta sex symbol bat dela. Bai, noski. Ez, bere garaian Pamela Anderson izan zen bezala, orain Sidney Sweeney olako sex symbol bai, beste estilo baten igual, baina bai. Eta Euforian, nire ustez izugarrizko pertsonaia berea oso nada, kriston aktuazio ona egiten du. Gero, hortik aurrea inditunak, hain badakizu norekin ari den ateratzen, zitak izaten. Scott Brown. Hori beste baterako utziko dugu. Bale, jarraituko dugu, baina, tira bere eta Amanda Seyfried baita ere oso ezaguna, bera Mamma Mia pelikuletan agertu dena, Les Miserables musikalean, leku askotan agertu da, Mean Girls, baita ere oso aktore ona, beraz, aurrekontua behintzat nik uste dut pelikula honek majoa daukala, Bai. Aktoren aldetik ikusita behintzat, eta uste dut orokorrean teknikoki ere edukiko duela, beraz. Oraindik ez estrenatu, baina liburua irakurri ez duenarentzat, hortxe aukera pelikula ikusteko. Zalantza txiki daukatego, Juri. Nere xagua zur horrena gaioan dago? Bai. Bados. Zulego que datu hau ere elkarronatu behar genuen. Horrekin Frida McFaddenek 3 liburu egiten dizkizu. Nabil, hemen aldatu nahian abestia, eta ikusten du nere xagua galdu egiten dela espazio espazio zulo batean, zulo beltz batean, eta orain ja konpondu da. Zuk zerbait egin duzu, Juri? Nik ez dute ez ere egin. Vale, batez ere trailer haukendu nahi nuen, iruditzen nahi zilean olako truñakoa. Ni ikusteko desiatzen hau. Bai, nik ikusingot, ez daukatudik ikusingotela. Home, pasa dituzue, ez da izen bat bordu irakurtzen liburua, eta pelikula atera bada, jazta. Eta itortuko dizuet, nik gainera, lehenengo liburu hau irakurri nuela, pentsatu nuela, haze txarran liburu hau, eta urrengo biak irakurri ditu dala. Euken ez egon, etzakila, eskubidea zeuken informazio hori erabiltzeko mikrobarruan. A ver, nahi nun gauza bakarra zan liburua bukatu, zebida, emanun Menorka, oporreta junitzen, nire lagun batekin, eta esan, onbida, emetxe irakurriko toporretan. Eta ja egokia dela, ez? Azkenen zauden, Menorkako kala baten, lasai, relajatuta, liburu bat ez dizuna asko ematen pentsatzeko, ez? Relajatuta, gero baina liburu bate baita askotan gertatzen da, uzten dezu irakurtzez, eta hortik egun batzut hartzen dezu, eta nun jarraitzen du, ez? Oso komplexua diren liburuekin ikatzei mardet, irakurri, pixka berriro testu ingurua, baina honekin ez, uzten dezun lekun uzten dezu lago atzezea. Eta hoi alderdi hon bada, eta nahi entretenitu dizkit oporrak, bai, entretenitu dizkit, gogoa ere banuen bukatzeko, ez dizu gezurrik esango, eta, esaten badiatea gomendatzen dudan, ze lehengo astean lagunak eiderri galdetu ziten liburu honengatik, eta esan nion, nik ez dizu gomendatzen, hau da, nere izenean ez da gomendio hau eroriko, irakurri nahi batzu. Ez dezala gomendionek nere izen ona zikindu. Barkatu, metraieta parre hau. Badakizen ere ikastolan hori egiten ziatela, pixkat par metraieta nokan. Eta orduan, egiten ziaten hola eskuekin metraieta bat balukete bezala, eta nire parra sartzen bukle baten, bukatzen denok ezin parrari helduta, baina, zuek pixan metraieta egin duzu, eske, bazakit. Nik uste biopartekatu dula liburu honen sentsazioa. Bai, bat egiten dugu, bai. Bai, bat egiten dugu. Metraietan anil eziten. Gaiztoa. Bueno, orduan, nik esan nion, bidaider,
bihotza, nik hau ez dizut gomendatuko, erosi badezu irakurri, ez? Baino, aldizkizut gomendatu, beste hainbeste thriller on, eta okurritzen zaizkit bat baino gehiago, adibidez nire gustuko honetako bat, thriller, bai, pixkator, Dolores Redondo, nahi, pila bat gustatzen zait. Egian, deskribaperetan eta badala asko zabaltzen da, ez? Detai askok eta horamaten ditu paisajeari, pertsonaiei buruz. Baina ni gomendatzen diz, adibidez, Baztaneko trilogiare baita irakurri ez duenantzat, oso entretenigarria da, eta gomendatzen dut. Gaur baita Eva García de Urturiren trilogiare bai oso ondoa. Ez ditu denak irakurri? Ez dituzu denak irakurri, gero komentatuko dugu. Bale, geroak utziko deu. Gero ere baita adibidez, Reina Roja, Gomez Jurado baina baita oso modan dago, eta nahi Reina Roja adibidez gero diala Loba, eta ez dakitzen gehiago, oso entretenigarria baita ere. Ez dakit, hau dena dia thrillerrak, entretenigarrik dia, nahiko errazak, orduan bueno. Gomendatzen galdetze baiate, ez dela asistenta gomendatuko, eta beste hauek, bai, eskuarten baldin mokoazu liburua, goiuritan nahi, kontra nahi badiguzu eman, zesatezu, milioika pertsona kontrakoa pentsatzeu, irakurri, noski, Nikolainu, nahi goiurik esan ziten, hola, eta junitzan, hausar menorka liburu hautani, eta irakurri nun. Eta guen esan dezaket, bida bat, zaitela gustatzen. Baina, bueno... Bida, sartu naiz, Euskadiko irakurketa publikoko sareko webgunean, bai. Eta begiratu dut liburu hau, gaur aipatu duzun liburu hau, La Asistenta, zenbat liburutegitan dagoen gure inguruan. Bai. Eta ari naiz ikusten, ez soilik zenbat liburutegitan dagoen, baizik eta zenbatetan hartuta dagoen. Alegria Dulantziko liburutegian hartuta dago, Amurrioko liburutegian hartuta dago, Artziniagakoan hartuta dago, Legutiokoan hartuta dago, Kanpezukoan hartuta dago, Gasteizko liburutegi guztietan hartuta dago, Alonsotegin hartuta dago, Ermuan hartuta dago, Zestoan hartuta dago, eta Zizurkilen ere hartuta dago, Zarautzen hartuta dago, hau da, begira, ze eromena gure inguruko liburutegietan. Lurrazpin sartu bargiago, Juri. Zutani, ze irakurri deun, o beste liburu bat eman diguen. Donostiko liburutegietan 3 ale daude. Liburutegian bertan, baina erreserbatuta daude. Wow. Bueno, nik hemen bat dauket, libre, irakurri nahi dunantzat, hemen nahi badu etorri gure gana. Egiten ari zareten honeia da sortzen du ikusmin hori. Karo. Bai. Eta zure lagunei derrek ziurrenik irakurri egingo du. Bueno, ez dakit, pixka bat... Gauza esan dizuet, bigarren kafian txokolate tableta on baten truke eusten dizuegu liburua, eukenen liburua, eta txokolatea gu jango dugu. Edo nahi baduzue, nik kontatuko dizuet zer gertatzen den, ze 3 esalditan labur bildu daiteke liburua. Bueno, eta aurrea jarraitze badeu. Benetan, liburua kontatzen bukatuko deu, orduan. Ez dakit. Orduan listo, ez da? Igual, korta, moztu. Nik gaur liburua gotxera daramat. Benetan? Bai. Noski, eski, hau da sortuko una. Eske Julen gustatu egingo zaizu. Baute? Juleni, ez dakit nik ez esan, Juleni, misteriozko liburua gustatzen zaizkiolako. Baina, hoi ba, eta un misterioa da? Bueno, ez dugu beste zer esango. Misterioa da nola kakapuska batek lortu dituen 9 milioi entzule. Hori da misteriorik handien orain txe. Entzule ez, irakurle. Irakurle, barkatu. Entzuleaku ari gara galtzen. Ze pentsatuko te gure entzuleik. Osea, tipo hauek, aizaizkigu gomendatzen kakaputza dan liburu bat. Bueno, baina urrengoan on batekin etorriko naiz. Badakizu? Bai, aurreatu ingo dut ja hemen. Irakurri nahi du nantzat aurrengo guki batea. Piskat, irakurketa kluba. Irakurketa kluba, bai. Ja, piskat kontzeptu igual sortuko dugu. Bai. Ez dakit, Uxue Alberdi, hetero. Ekarriko dut. Hemen dako hau. Edo goiurik etxean dauka. Nik etxean daukat. Baina hemengoa da. Ba, ez dakit hemengo alea den, edo nere ale propioa. Guztiona da, hetero iritsi zen ona. Bale, ekarriko dut. Gainera irakurri dut. Ekarri. Bale. Gauza asko iritsi izan dira ona. Hemen ez daudenak. Bai, eta liburu idagokionez, gehien txuenak, goiurik eta zuk lapurtu dituzue. Nik bat lapurtu nun eta ekarri nun, orduan ez da lapurreta. Aurpegia... Ofenditu aurpegia jarri duen Julen goiketxarbe gozot. Eta aurpegia behar da, Inigo, kexatzeko, liburuak lapurtzen ditugulako. Guaintala 7 urte oparitutako Agatha Christieren liburu hori, oraindik irakurri gabe daukazunean. Niri oparitu zen idan bat, urrengo asten irakurri nuen. Badakit. Ni gauza desango izuet, ni hemen dibanoa, ni gentzuleok ez daukat gehiago egiteko hemen. Ez, geratu hemen, erronka bat proposatu behar dizuet. Hemen, barkatu gorkak esan duzuen, pasatzen dezuen, nire zapia utzi non. Zure zapia ere desagertu da. Eraman zuen. Eraman zuen. Bai.
Ze, jolasu, erronka, zesan duzu? Erronka bat? Erronka. Jarri behar diguzu, orain. Bueno, eukenerekin bukatu bali modugu, Eukenerekin ez dugu guztiz bukatu. Beste gai bat hemen airean. Zer? Eta da, Demi Bolerinen lehenko eguneko garaipena zitze egin behar dugula. Bai, behingoz. Postuta nahi nintzen. Zu Goiuri ere postuko zinen, ez? Goiurik arrabolan argazki bat bialtzen digun bakoitzean, Julen Goikoetxe eta biok bialtzen diogu, ara Demi Bolerin. Goiuri arrabolan, hori ez denik ikusi. Ez, Inigo koparitu dit. Ara? Ara. Izar diona otoko ituzu horre. Ibiltzen altzara, bai? Azken aldian gutxi. Ze ondo datorkidan orain pixka bat fresko egiten duela kanpoan arropa lehortzeko? Ez zian zu esan. Nere arrabola da. Erabili, mesedez. Ezki bai, eta erabiltzen dut baina. Arrabola oparitu zinizun. Eta bizileta. Eta bizileta. Azken asteetan gutxi. Nere karreterako bizileta aurreko gurpili gabe daukat, ze zuri zinizun. Ze polita. Gauza bat falta zait, gero ipatuko dugu. Gauza gehiago, Eukene Larratere, momentua, entzuleok, ziklismari buruz hitz egin behar dugu. Potentzia labur bat behar dugu, ez duzuek ikustuko ziklistak izaten dituzue, nik material pilo bat. Potentzioa laburtxo bat behar dugu. Begiratuko dut, etxen badauzkat. Guztagoak erabiltzen ditut eta motxa ekarriko dut. Entzuleok, ez dakit ondo kokatu zaituztegun inoiz, ez dakit zenba denboran aurkeztu dezakegun Eukene Larrarte txirrindulari bezala, txirrindulari ohi bezala, beraak nahi duen moduan, baina ziklista profesional bezala urteak egin ditu, gurekin turra eta bestelako lastraketa komentatzen izan da, baina bigarren kafean beste espazio bat hartu du. Baina Demi Bolerinen garaipen honek poza eman diola badakit? Garrasinun esan nun, bengoz, ez gaina etzan lehenengo erason izan, hiru bat minimo inzitun da esan nun. Etzan pogatxar bezala izan, joan zela eta bukatu zela lastraketa. Hemen saltxa egontzen. Bai, saltxa geixo egon zan. Eta egia esan postu nintzen, ze ematezun emakume honek, behintzat, ematezun ez zula irabaziko, ez Europako txapelketa, edo egun bateko lasterketa, kaztenen. Eta, irabazizun, eta Europako txapeldunan buzo eta maiotorrekin ikusiko dugu, eta, puntu baten, benetan, postu nintzen. Beregatik, eta merezizun, eta behingoz guen askatzen duen, da, ez dakit, nola esan. Guretzatera albiztona da. Bera identifikatzeko horrexago izango derako. Zalantzari gabe. Bueno. Eukene badakizu zure Wikipediako horria 7 hizkuntzatara. 7 hizkuntzatara? Wow. Ez dakit, hemendik nahiko nuke jakin, ze bai, ben ikusi nun Wikipedian daola, zenekit nuoi? Ez dakit, zeinek egin duen, baina 7 hizkuntzatan dago, haizu. Asko postit nahi horrek. Ze hizkuntza, hola pixkat jakiteatikan? Arabieraz, bezpersieraz, alemanaz, ingelesez, gaztelaniaz, frantsesez, italieraz... Eta euskaraz? Eta euskaraz, oixe. Azkena, euskaraz. Euskaraz, bai. Tira. Ez dut irakurri inoiz, nik bakarrik ikusi nun bazeola, eta zaron, ez dena ezer jakin hortaz. Ia esaten ebazo. Hori xezen. Niri Goiurik behin esan zidan. Ara, zure Wikipediako pagina egin dute. Ez didate onartu. Azuk egintzen nun? Nik egin nun Inigoren eta ez didate onartu. Alare okerrena da, jarri Inigo Asensio eta argazkiak abertzeatatzen da. A ber. Goi mailako irrati eskaintzen ari gara gaurkoan eguren zule. Hau izu karagarriari da izaten, barkatu. Ze eta argazki txarrak nik nahiko txugun nahi ikusten ditut. Jarri Eukene Larrarte. Oso txarrak, nire argazkik. Osea, hoi iten duna, benetan, nire ustez oso intentzio txarrak initu. Eukene. Treballi Baresine, elmugarako 28 kilometroren faltan, Fischer Black Bolerin eta Longo Borrini, ies egin da. Fischer Blackek ez dut errelego bat emango, bida, munduko txapelketan, goazen munduko txapelketara itzultzea. Fischer Black munduko txapeldun ikusi momentu batez, eta sanon, ez dut txirendularitza ikusiko urte guztin. Gero, besteak irabazizun, Madelens, bere izan azta gitu sondo zaten, pixka jo postu nintzen, kanadiarrak, eta eskerrak. Irabaziko du Longo Borrini. Baliers, bai. Hogeita 7 kilometro enbu amarrarako Julen lasterketan egoera zein da berriz? Barkatu entzule, barkatu. Hemen trebale Baresino, nola da? Trebale Baresine. Hori, Baresine... Hau Gorka Izagirrek irabazizuen duel orte batzuk. Ondo retiratuta dago Gorka Izagirre, bizitza dobean. Eta... Seguruenik. Bai, sare sozialetan behintzate oso presente. Eta Demi Bolerin, uste dut, lehenengo zari garela Europako txapelketako maiotorrekin ikusten. Ez dut ikusi. Eta elegante geratzen zaio, bai? Oso dotore. Bide batez, nik Misha Bredebul daukat buruan, baina lehen urtera, horrein arte ezin izan da Europako txapelduna.
Mixa duela 2 urte, Lorena Vives hori da. Eta Mixa izan zen hori da. 2023 aurreko zerazikoan. Entzuleok, orain bai, Eukene Larratea agurtu behar dugu, ziklismoaren inguruan gehiago aritu horretik, baina Eukene, potentzia txiki hori Goiurirentzako ze bestela gerritatik pixka bat lesionatu egin zait. Bai, luzegi jungo da bestela. Zuk pentsatu, nik 17 urterekin erabiltzen nuen biziletan dagoela oraintxe Goiuri. Nik artean bat 79 donortzen nuen 15-16 urterekin, eta pixka luzetxo dabil. Hori azkar moldatuko dugu eta aurrengoen irteera ere ingo dugu, jakin da Goiuri baita demi bolerin antzak. Ingo dugu, biziletan buelta, eta dago piragoa beste buelta. Zora garri. Entzuleo, gaurrera guaz, Eukene Larrarte, mil esker. Eskerrik asko. Goiuri, banatzaile ban nahi duzu edo zuzenean egingo dugu aurrera? Banatzaile ban nahi duzu. Banatzaile ban nahi duzu. Entzuleo, hau da banatzaile, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaizta da Eukene Larrarte metraietaren egiten ari zaiten eta horrela nik ezin diot barreari heldu. Eukene agurtu dugu, igual nahi du geratu gurekin. Zatik ez. Bale, ze Goiuri proposamen batekin dator. Hori da, erronka batekin. Erronka batean parte hartu nahi duzue? Bai, noski. Ados? Odolarekin zer ikusia duen erronka batean? Ai, orain aurpeiak aldatu egin dira. Erronka batean, bai noski, odolarekin. Goiuri, uste dut nik ezin dizu dela lagundu honetan. Azalduko dizuet zer den erronkago. Kontua da, Euskal Herriko Unibertsitateak Reupsek estatu mailan abian jarritako proiektu batekin bat egin duela. Eta Reupseko sareko unibertsitate guztien artean 10.000 odol emate lortzea espero dutela. Eta testu inguru pixka bat. Zer da Reups? Reups da osasuna sustatzen duten unibertsitateen Espainiako sarea. Unibertsitate ingurunean osasuna sustatzeko konpromisoa duten hainbat erakundek osatzen dutena. Sare hori 2008ko iraiaren 22an eratu zen, unibertsitateek beren ikasleen, langileen eta oro har gizartearen osasuna eta ongizatea sustatzeko erakunde gisa duten zeregina indartzeko. Izan ere ikusi zuten unibertsitateak ingurune oso egokiak zirela osasuna sustatzeko, ze hainbat ezaugarri biltzen ditu unibertsitate batek, alde batetik lantokia da, baina bestetik baita ere ikastetxea, nola baita esan dezakegu, eta gainera garrantzia bereziko erakundea, etorkizuneko kuadroen prestakuntzaren bidez, aurrerapena ikertzen eta bermatzen duelako. Orduan, azken urteetan erronka bat proposatu du sare honek, Reupsek. 10.000 odol emate baietz. Tardan zer egin du Euskal Herriko Unibertsitateak, esan du, gure kampusetan ere, odora biltzen jarriko gara, ea lortzen dugun erronka hau betetzea. Ze behar da odora emateko? Betetzen dituzuen zuek zaugarri hauek. 18 eta 65 urte bitartean izatea. Bai. Bai, ezta? Hor gaude. Beko mugatik gertu. 50 kilo baino gehiago pixatzea. Bai. Goiko mugatik gertu. Osasuntxu egotea. Bueno. Zer da osasuntxu egotea? Eta azken odol ematetik gutxienez 2 hilabete igaro izana. Bestela odol ustu egingo zarete. Nik arazoa daukat, eman lea naiz, baina orain egiten ari naizen azaleko tratamentu batin erruz, ezin dut odolik eman tratamendu hori bukatu bitartean. Vale, erronkatik kanpo zau. Errepikatu baldintzak. 18 eta 65 urte bitartean izatea, 50 kilo baino gehiago pixatzea, osasuntxu egotea, eta azken odol ematetik gutxienez 2 hilabete igaro izana. Nik baldintza guztiak betetzen ditut, baina uste dut ezin dudala odolik eman. Eta honek sexualki harremantzeko moduarekin zer ikusia dauka. Soy vampiro. Nik inoiz ezin izan dut, inoiz ezin izan dut sexu harreman motaren ondorioz odolik eman. Eta ez daukate inongo sexu transmisio bidezko infekziorik eta bar, baina zure bizimodu sexuala ezpada bikote bakarrarekin eta modu oso seguran gertatzen, ez dizu edola ematen uzten. Ez dizute uzten, harreman sexual arriskutsuak kontsideratzen dituzena. Harreman sexual arriskutsua da kunilingus bat egitea norbaiti. Bueno, jarraitu du. Benetan diote, joan naiz, nik odola eman nahi izan dut, baina azaldu izan didate. Pertsona bat baino gehiagorekin harremantzen baldin bazara, alegia ez monogamikoa baldin bazara, izan poliamorosoa, izan harreman irekien zale, edo izan anarkia relazionaletan dagoen pertsona bat, ezin duzu odolik eman. Naiz eta preservatiboa erabili zure harreman guztietan. Ez dugu horrela erronka gustatuko. Ez, akaso aukenek aldu. Bueno, irizpide gehiago daude. Irizpide.
Barkatu Goiuri baino. Erronka guztia desureik izue momentu baten inigo. Hemen salda badago. Hori garbi daukagu. Entretenitzen gera birote balde, frenorik gabe, taula pandera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan Goiuri zeitzaren dia. Ez dut jarraitu nahi. Ez, baina ni esaten ari nizena, barra ematen dit, baina ez da barrerako kontu bat. Hori guztia, Bale, utziko didazue jarraitzen eta gure entzuleak animatzen Bai, Inigo eta eukene bezain alprojak ez diren entzuleak. Baina ez da alproja kontu bat, alproja zarete. Guk odola eman nahi genuke, baina gure bizitza sexual motak ez du uzten, ez da bateragarria, odol hori jasoko duenaren segurtasuna edo bermatzen delako, eta nonbait, sexu harreman ez monogamikoetan gaudenok ezin dugulako. Hala ere ni konsulta zehatz bat egingo dut, odol emaien zerbitzu medikoekin, eta erantzun zehatzago bat emango dizuet albezain pronto. Bale, jarraitu dezaket mesedez. Bai, noski Goiuri. Bale, esan bezala, 18 eta 65 urte bitartean izatea, 50 kilo baino gehiago, pixatzea osasuntxu egotea eta azken odol ematetik gutxienez 2 hilabete igaro izana. Zalantza gehiago ere egoten dira, hementxe sortu dena bezala. Horietako bat izaten da, tatuaje bat egin balin baduzu. Bueno, tatuaje bat egiten denetik 4 hilabete igaro behar dira odola eman izateko. Baina 4 hilabete pasa balin badira, arazori gabe, naiz eta tatuatuta egon, ze beinola bai sinisten zela tatuajeak zituzen pertsonek ezin zutela odolik eman, ez da egia. Ez da baraurik joan behar odola ematera, are gehiago, nahiago izaten da, ondo gozalduta joatea, eta naiz eta kolesterol maila altua izan, edo sendagai ohiko bat hartu, eman dezakezu, baita ere odola. Zenbat aldiz? Gizon batek urtean 4 aldiz eman dezake odola, eta emakume batek 3 aldiz. Baina beti ere bi emateren artean 2 hilabeteko gutxieneko atsedenaldia badago lehen aipatu dugun bezala. Eta zergatik ari gara hau kontatzen oso garrantzitsua delako odola ematea ze azken urteotan gazteen artean bereziki odol ematearen parte hartzea izugarri jetxi da. Gaur egun odol emaien bataz besteko adina 56 urtekoa da. Eta hori oso altua da kontuan hartzen balin badugu, bai mendutako adina 18rekin hasten dela. Zer gertatzen da 18tik 56 arte. Horregatik funtsezkoa da gazten artean voluntariotza sustatzea zentzu honetan, odola ematearen garrantziaz kontzientziatzea, eta ekintza hori, bizi moduko ohitura bihurtza ez, jende askok badauka ohitura bezala, ez dakit isa hilabetez behin, joango naiz, nire herriko anbolategira, edo kulturetxera, edo odole mainen furgonetara. Gure herria urten 3 etortzen dira, 4 hilabeten behin. Eta gero, hiriburuetan odol emate leku finkoak daude, beraz, badago jendea, bere, igual ez zaiona ondo etortzen, bere herrira hurbiltzen denean odol emaien, elkartea. Hori ala da. Eta orduan, Gipuzkoan Donostiara, edo Nafarroan Iruñara, edo horrelakoak egin ditzaketela, eta iaia egunero esango nuke odol emateko aukera dagoela. Zergatik da garrantzitsua ematea, edo zein honetan odol transfusio bat behar izan dezakegulako. Ez baldin baduzu egingo besteengan pentsatuz egintzazu zure buruarengan pentsatuzuk ere uneren batean agian beharko duzu eta odol transfusio bat. Ekintza altruista da, beste pertsona batzui laguntzeko modu bada eta inoiz gerta daiteke laguntza hori gu geuk ere behar izatea. Beraz, hau da, erantzukizunez bai eta konpromisoz, baina empatiarekin ere egin beharreko zerbait. Orduan interesatzen baldin bazaizue kontatzen ari garen hau. Ze, nik uste dut oso interesgarria dela eta gainera erronka batean parte hartu nahi balin baduzue, urrengo egunetan edukiko duze aukera Euskal Herriko Unibertsitateko kampusetan. Adibidez, gaur, eguerdiko ordubiak arte eta gero arratsaldean 3:00 8:00 egongo dira Gasteizen, Arabako kampusean, letren fakultatean. Eta datorren astean, urriaren 15ean, egongo dira farmaziako fakultatean, Renekasin kalean. Hau, Arabako kampusari dagokionez. Bestalde, Bizkaiko kampusean, urriak 15, 16, 21 eta 27tik 31 izango dira. Hau begiratu dezakezue EHUren webgunean, segunaren arabera, leku desberdinetan izango da. Urriaren 15ean Leioa Erandio kampusean, Mikel Laboa plazan, urriak 16 osteguna Ekonomia eta Enpresa fakultatean, hau da Sarrikon, urriak 21ean Bilboko Ingenieritza eskolan, hau da San Mamesen, eta urriaren 27tik 31 Leioa Erandio kampusean, Mikel Laboa plazan baita ere. Eta Gipuzkoako kampusean atzo hasi ziren, lehenengo odole emaiak Ekonomia eta Enpresen fakultatean, gaur, 1:30 arte duzue, Ingenieritza eskolan, Donostian bertan,
emateko, bihar psikologia fakultatean, etzi medikuntza eta erizaintza fakultatean, eta ostiralean kimika fakultatean. Beraz, aitzakiarik ez, leku askotan daukazute aukera odola emateko, ea 10.000 odol emate lortzen diren erronka honetan, ez da 10.000 EHUko kampusetan, esan bezala, da Reuseko sarean, da unibertsitate ezberdinetan, hori batura eginda, ea 10.000 lortzen diren. Eta odola ematea daukan honena zer da? Behin ematen duzunean, atera aurretik. Txoixo, papela bokaia. Antxe ematen dizuten bokaioa. Oiegia da? Bai. Egia da, ni joan nintzen eta esanon, ea zer gertatzen den hemen eta antxe, txorixoa, jak, nahi duenen ez atarro trago bat ere bai, Coca-Cola, ura. Bai. Nik egin dut duela urte asko, ez dudala odolik eman... Ezin dezulako. Ezin zarezelako, baina bai. Goiuri guri itxasargia zara. Esango nuke hemen bigarren kafean gauden labotatik, soilik zuk eman dezakezula odola. Nik ezin dut odola eman. Zergatik? Epilepsia daukadalako. Ara. Eta kontua da, berez epilepsiak ez dauka zer ikusirik odolarekin, baina zorabiatzen balin banaiz odola ematearen ondorioz, zorabi hori agian larriagoa izan daiteke. Neregan beste edozein pertsonengan baino, eta orduan bada espada ere, esaten didate, ohiko egoeratan ez emateko. Larrialdi bat gertatzen balin bada. Hau bihurtuko balitz, begira, genozidio baten erdigune, orduan bai, eman dezakedala, eta nire odola osasuntxua da, erabat. Orduan beraz, pixka bada, prebentzio kontu bat, eta horrelako egoera batean bageunde, emango nuke odola, baino momentu honetan. Entzuleok, arrazoi ezberdinak medio, ez goiurik, ez eukenek, ez julenek, eta ez nik... Zergatik, ez nik azaleko tratamentu bat ari nizelako. Ez kara, erronka honen publiko objektibo antza, baina guk nahi genuke, gure egoera pertsonalek ez dute albidetzen, baina mezu hau bai helarazi nahi genizuen, eta bai nahi genuke zuek odola ematea, benetan garrantzitsua delako eta premia dagoelako, beraz, hortxe goiurik emandako informazio horretan, non egin dezakezuen erronka hori, 10.000 horietara iristeko, eta nolabait gurekin guk helarazitako mezu honi, guk eman ezin diezaioke egun erantzuna, zuek eman diezaiezuen. Zuleok, guk lagunduko dizuegu, norbait behar bali madut asista lana guk egingo dugu, baina hortik aurrera ezin dugu. Dituzten magazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Eta kantutzar honekin egingo dugu azken minutu pare hau, Maskak taldearen ameslari, Baxen Aparroa eta Lapurdiko mugetatik, Itxasu eta Bidarraiko herrietatik, hemen bigarren kafean izan genituenak, laukote, iaia boskote, ezin interesgarriagoa. Maskak taldea ameslarirekin, gaur saioa amaitzeko. Izirakitzea posible dira Papirezko igazkinekin egiten genuen bezala Bedogmen gustu saminak itotzen gintuen bagnetik Malkoak irizik esten ikasten ginuen bitartean Gizonek ez duten igar egiten duntasunaren lema Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean Entzuleok, bagoaz biher izango gara bueltan 10 eta 5 zinez talde izango da gure elkarrezketa akustikoetan eta beste hainbat gai ere kontatuko dizkizu egun noski, goizeko 10 eta 5 itzordua hemen naiz irratian, orain informazioaren txanda. Gu bagoaz, ondo pasa, aste artea. Keep calm and bigarren kafea.